Donostiako Atano hirugarrenean izango dugu igande arratsaldeko emanaldia. Arratsaldeon dizuela pilotazaleok. Hiru partida izango ditu jaialdiak. Lehendabiziko biak izango dira txapelketakoak eta biak ikusi ahal izango dituzue. Beseriari dagokionez hemen erabaki beharrekoak erabakita daude, hau ere txapelketako partida da, baina puntu erabaki garririk ez da izanen jokoan. Ondoren bai, ondoren txapelketan jarraitu edo ez erabakiko da Elordik eta Arrezustak Lasoren eta Arangurenen aurka jokatuko duten partidan. Elordik eta Arrezustak 20 tanto egitea aski lukete playoffetara igarotzeko. Lasok eta Arangurenek berriz 20 eta 19 irabazi behar gutxienez. Abel Barriola, arratsaldeon. Arratsaldeon Xavier, arratsaldeon pilotazale guztiri. Bueno, ba 14. Jardunaldia, azken partida gaurkoa eta bikote bat falta da playoffetarako. Bai, alaxe da, txapelketa luzea, ligaxka oso luzea izan du da, baina playoff sistema oiarri duten ezkeroztik azkeneko jardunaldian ere, ia beti zerbait jokoan izaten da, eta bai, playoffetako azkeneko bikotea falta da, ikusiko dugu, Elordi eta Arrezusta, edo Laso eta Aranguren dien, bi bikote dinamika ezberdinarekin iristen dinerak, partidu honetara, eta bueno, tentsioz betetako partidu espero dugu, eta emozio handiko partidua, ia. Abantaila txoa dute Elordik eta Arrezustak 22ren beharrik ere ez baitute 20 aski, baina ez dinamika ez dute batere ona. Azken 10 partidetatik bi dituzte soilik irabaziak. Elena Azpeiti, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, gaur 800 bat lagun edo izango men ditugula hemen. Bai, eta nik uste dut ondo dagoela. Egia da, Donostiako Atano hirugarrenean aurtengo txapelketan izan diren jaialdi guztietan 1200 lagunetatik gora izan direla eta behar bada 800 entzun eta pentsa genezake, bueno, ba gutxi direla, baina nik uste dut 800 lagun ba giro ona izango dela eta tira ez dagoela bat ere gaizki edo. Ez horixe. Lehendabizi Beserieko txapelketako partidan liderrak Agirre eta Iztu eta Dikote ederra osatzen ari dira. Eta bestetik, De La Fuente eta Bikuña playoffetan jokatuko dutela badakite hauek, eta baita noren kontra ere, Zubizarretaren eta Ugartemendiaren kontra. Partida hauesek dira, gaur hemendik emango ditugunak, lehendabizikoari berehala helduko diogu. Donostia Atano hirugarrenean B serieko partidan Agirre eta Iztu eta 13-tik 10 dituzte irabaziak. Lidertza beraiena dute, gaur zer nahi gertatzen dela ere. Eta pare bat aste izango dituzte gainera final aurrekoak behar bezala prestatzeko. Bai, eta abantailatxoa da, eh? Abantailatxo oso polite da finalerdi horietan, ba, bueno, azte betekoa horren txapelketa luzean, horren ligaxka luzearen ondoren, ba, bueno, azte bateko atxeden aldia eukitza, baino, noski, abantailatxo hori kantxari irabazi dute. Eta bai, pentsatzen dut, iduipena hori ematen dik kanpotik, begiratuta horren txapelketa luzeak dienen, ligaxka luzeak dienen, askotan pilotarik, bereziki eskuetatik, nahiko larri iristen, nahiko justu iristen da. Eta horren barrenen, astebeteko atxeden aldia baldin bauzu eskua behar bezala errekuperatzeko eta gauza ederra da. Eta bueno, eta Xaber, pilotarik beti jokatu nahi do, zuriz jokatu nahi do, kantxan egon nahi do, askotan entrenamenturik onena hori izaten da, baino egoerare errexe ere ez da De La Fuente eta Bikuñantzako, Zuk ez ongi esan bezala dena erabakita dago. Lehenengo bi postuetan ze bikote dan, zuzenen finalerdietara zein sartuko dien eta playoffetan zein egonen diren eta zein norgehiagoka izanen dien. Eta hori jakinik, partidu hau noski atera irabazi nahi, ongi jokatu nahi, baino hurrengo astera behire ere ba, min ikaragarririk ez hartu nahi, min haundirik ez hartu nahi. Segura eskiretako gixiokin, atako die pilotarik. Eta, bueno, egoera berri ontara moldatu inba. Eta, gaina arraro ikentzaio, Xaber, beti oitu eta gaude zerbait jokoan dagoela, eta partiu bat, oin beste den bandoren ez daude, use jokuntan, arraro bezala ikenda, kanpotik.
Hemen puntu bat bada jokoan, baina deus erabakitzeko balioko ez duena. Jo, lederatzi dik zazpiter dira. Iztu eta. Jaitxi. Suerte puska batekin. Ai. Erabat gozatu gabea. Ez du deus egiterik izan, De La Fuentek. Bai, hasieratik ere Martxel kolpea tiratzen hasi da, eta hau ez du eskun ongi sartu. Behaz puntiekin edo joa izan du da. Txapa gainen badie, askotan gaiztonako ikizaten die. Gaizki joak efektu arraron batekin, eta defentsarako zailek. Asier Agirre. Ezkerra irea, eraman, aingeruk. Astindulai, baina gora. Martxel harrituta geratu da, baina bai, garbi izan da goian. Garbi izan du da, eta asieran ematzen zuen garbiago izan martzuela, Hor. Alere. Bai, alere. Zalantzarik zegoen getzait iruditu, baina Martxelek berak barruan ikusi du. Bana! Penare eman entzion, holako pilotaka da iota errebote garbi eta... Hori barruan da. Seiter ditik iztu eta ongi. Hor, denien erraz egin duen. Zarroketa hundia jokatzen ari da, Agirre. Hala da, bai. Bai, eta bermea hundia ematen dut, dudik ez dau, maila hontan oilarretako bat dela, baino argita garbi. Berari tanto iteko lan asko inbar da, eta berak ere aukera baldin bado errez bukatzen du. Horri erantziko nioke esperientzi handiko pilotari edelaia. Eta itxura ematen do, Xavier, bikote hau oso momentu honen iritsiko dela finalerdietara, Martxel iztu eta berare, bere gora berakin ibili da, eskuetatik eta partidu ontara behintzat, ematen do, song iritsi dela eskuetatik, ikusin, bar partidu nola bukatzen duen, kolpea tiratzen hasieratik eskue garbi sartzen dio pilotariri hori nabaritzen zaio bere ala. Eta Agirre da. Jaso bikuña. Ja, bai. Zazpitik iztu eta. Luze. Eskatu. Barruan da. Bederatzitik bikuña. Ezker zeharra Agirre. Kantsoa moztu engeruk. Tikitaka bizi-bizian aurrelari biak. Bikuña, jaitxi. Gora, goian. Aurretik panto berean egiztu eta gizan du beste bat ia gora joana. Azker orman, baina barruan izan da. Bikuñaren hau, ez tabalekoa izan.
ez tabaleko izan, azken aurkarintzako tantoa, guain haundi eman dio, hor zazpitik. Zazpitik atzea zitu nankak eta pilotoia behatzirein joan da. Agirre. Eutsi bikoia. Bai, guain kontan erdiko pilota bikuina normalen eskuinezoik oso gutxitan galtzen ditu, baina hemen horrezto eskun bate ongi sartu. Eta bi galdutako baditu, azkenengo biak. Bat gora beste hau lurrera. Bai, hasiera hontan Inigo Bikuña bere kolpen erregularrezta hasi esan nahi dut batongi lasaixego do indar gehioki mino batongillo, aida pilotaka da bikaine giotzen, baina urrengo igual iesiken dio eskutik eta hola da bil nik uste. Eskuinekin lau bost pilotaka da jarraian ononak ezin ditu eman. Hasiera honetan. Atzera Inigo. Oso ongi eutsi da. Ezkerra irea, De La Fuente. Ezko gozatu bolea. Iztuetak bederatzi eta laur denera. Baina, Kusgar, eraman, urrite, jaso De La Fuente gatzera. Bikain, nigo. Jokoan utzia zeinen ongi jokatzen ari den. Iztu eta ere oso ongi, ai, fresko, eta Agirre berriz, ezinoeki mugitzen, hau aparta izan da, begira hemen urrundik zer nolako gantxoa jo duen, gero atzera, eta azkenik, bila joan eta jokoan ezin hobeki utzia. Aitor Osteta bat aurrera Elordirekin. Aitor Elordi, arratsaldeon. Opa, arratsaldeon. Hogei tantuekin behar sailkatzeko, Aitor, ez dakit aldatzen den egoera honetan jokatzeko modua. Ez, guretzako bapeize ez aldatzen alde horretatik. Ez bainatez ni urtengo hogei tantu ikera, azken nire moguno. Irabaztiko gaur helburutzat, alde batetik, ba, bueno, txapelketan aukerekin jarraitzeko duniok eta playoffetako ba, klasifikatzeko, da bestetik, ba, bueno, azken aldiko partiutan erakutzi dugu zen zentzazino gazi gozo horrek ba, ba, bueno, aldatzeko eta konfiantza ba, berreskuratzeko. Azken hamar partiutatek bi irabazita derri horrez animoa ez da egongo ondo. Ez dakit zerbait berezia egin daitekeen aste eta azken egun hauetan animo horri buelta emateko, Aitor? Ba, azkeneko partiduek guztiz astu, ez? Azkenien ez hautet beinatekin astin zierreuki dutua zen konversazioetan da, bai, ba, bueno, pareja moduen emaitz aldetik eta lortu eguzenak ba, guztiz astu, eukio guzen zentzazinue guztiz astu, eta nik uste, ba, azte hau, ba, beste mentalidade batekin hartu gule, eta bueno, ba, ez gazela, presiño puntu horrekin heltzen ba ostra galtzen dugu ba txapelketatik kanpo geratzega, ez? Nahiogune da ono pareja moduen txapelketa hasieran erakutsi genuen joko puntu hori erakutsi, ba bueno, funtziona baldo gule, bai beinatek pareja moduen bai eta bueno, zentzasino
onorrekin geratu eta bueno, hori lortzen dugu, ba nik uste bideo horretatik etorreko diesela garaipenak bai eta bueno, azken aldizen dukiogun egoera horri bai gaur astegasen buelta moten. Aukerak eta egunean izan zineten hemen entrenatzen zer moz jontzen entrenamendu hori. Oso ondo gonzan, ez? Genien, ba, bueno, bai, gani bili gazen pareja modu, ba, bueno, sentzazin honak inzlan ergazen dibili, ba, bueno, lakuetan berai eta niri bai gustatzaku, ba, jokin etxan izekin tekniko bizkaet dibili, eta bueno, ba, bili gazen akatzak egiten, ba, bueno, jokinekin zuzendu, eta bueno, ez genien, konfiantza berraskuratzeko eraik onena hori iruditzakulako, bai berai eta bai niri, eta bueno, parejetako entrenamendurik ez duen, baina jokinekin deko lezino eguneko entrenamentu ba, bueno, oso gero gustora geratu zen, bera, eta nire bai, eta egitzen zen, ba, bueno, gogokin, eltze gazela, partidu ontarako, eta bueno, behia oin, ba, detaile txiki horrek gure alde juten dizen, zen nik uste olako detailetan be partiduek erabakitzen dizela, eta bueno, dan alde bikogu. Suerte izan, Aitor, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Aitor Elordi, azken partidak antzi eta dena ematera. Partida etetea erabaki dute hemen dela fuentek eta bikuñak jo dezagun irakarkietara. Sakeak sei erreferak bat. Bana joan dira, bostanto segidan orain eginak. Agirrek eta iztuetak. Partidan eten alditxoat egitea beharrezko ikusi dute dela fuentek eta bikuñak. Ea orain zer nolako erreakzioa izaten duten. Hasiera hontan nahi ditzen zait azpimarratzeko gorrik aidiela asko jokatzen, eh? Ez zait iruditzen inondik inora urdinek gaizki aidienik, baina bai Agirre eta bai Iztueta asko jokatzen. Ez da erresa izanen partidu guzin zehar maila hau ematea. Bere gora berak izaten ditolako partidu. Oain ere, bueno, bikunean ez du ezkerra sartu bine urruti jarri ezen, eta ze erres atera dun atzetik martxeliztu eta. Eusi Tolosarrak, dela fuente, behesa marrean hartu du, eraman ordu, sotamanoa atzera, eusi iztuetak. Hori ere erraza etzen, baina Iaso Agirre. Kantxoari ez dio bat ere abiadurarik eman Zabalera. Ongi. Iaso Iñigo, keinua ona. Bizi-bizi atzeratu du eta tanto. Ez du asko arrotu baina frontis erdian oso indartxu jotakoa. Zazpi eta bat. Gehiago jokatzen ari dira. Bai, eta txispa berezikin ikusten die gaina, eh? Hemen aingeru dela fuentek aukera pare bat egitutxo, eh? Hor bai. Errematen edo izkutatzeko, bai, bai. Egia da ez tolasmatu. Baina gero hor bizitasun hori hortan ere ikusten da, hor azkeneko pilotak adoi iztuetana, geldikiu gabeztio, denboraik eman ongi jartzeko pilotara, baina pilotan bile lasterka joan, ez to arrotu, baina haze ziztu natea den bere pilotak da frontisetik. Gero, ba, hoxe, lehen Agirrera ipatu dut, eta oainkoan aingeru geztu lasmatu, errematen bi aukera egitutxula, baina alaxi izkutatu barra dau, Agirreri tanto iteko. Berak, erritmo horretan eta aurreko bizitasun hortan, nek ez galduko do pilota bat. Gainean, zirrista, ja, sori ere. Ezkerra ire luze. Jokoan, lehenbizikoan jodu, jasotzerik ez alere. Gantxo ona, eh? Ez da bukatza joan, hanketara jotzea pixka bat, Asier Agirreri eta behi da, eh? Hor, ja, guztiz pixka bat toki galduta gelditu die bi pilotarik. Edo urrengo aukera ona etorri zaio behintzat, aingiru dela fuente.
erortzen ari zela jo behar izan du Tolosarrak jasotzerik ez. 2-7. Bueno, ba, buen pilota berri, eh? Urdinek eta aukeratu duen pilota, eta sakea bera, aingiru dela fuente berak, eh? Beste gauzen arten, sakatzaile aparta da. Horain arte, sake askorik ateratzerik ez du izan. Azpitik erdiko sakea, jaso. Gora, gora. Bizi irtena eskutik, baina kontroli gabe. 3-7. 17 minutu, 144 pilotaka da. De la Fuente. Ezker hormatik irten da. Ezkerrez jotzeko hobea zuen, egin segur biztuetak ezker oso ona du gainera eta eskuinez jarri da. Eta ez dio behar beste indarreman, horratx. Estetiko gize politia den, eh? Engiru dela fenten sakea. Bai, eta hemen ez to frontisen sartu bineo. Dudik ez dut eta iduitzen zait. Eozin atzelarik da aingeru dela fuenten aurka jokatzen duen kezka nagusietako bat bere sake izanen dela. Agian beste bat esakatu izan balu ongi eraman entzuen hori iztu eta baino. Nahiko buelte amaten zaio, sakatzaile handi bat aurren daukezonen. Horregatik galdu ere agian izanen da. Bisua handia zuen pilota horrek, bikuinak ongi astindu du. Eta iztuetak beldur pixka bat egin tiradio kolpea. 5-7. Eta orain arte erakutsi duten nagusitasunarekin. Bi tantora jarri zaizkie. Bai, eta urdinek ateratzen duen pilota berria da. Eta nik uste azkarragoa dela. Eta pilotaka da oso gutxitan. Hiru tanto egin dituzte, eh? Urdinek. Aingeru. Azpitik. Jaso. Bikuinak eskatu eta jaso. Sotamano Zagirre. Ongi eutxia. Eta orain utxo handia, bikuinak egindu 8-5, Aitor Aranguren. Aitor Aranguren, arratsaldeo. Arratsaldeo. Bueno, ez dakit partidu asko jokatu bazeran maila honetakoak edo garrantzi honetakoak bide profesionaleak. Bueno, bakar batzue, baina bueno, hain dikan asko batzue aukeri ezte izan, hain dikan denboa pixka bani jo, baina Oni gaztia naiz da, bueno, oni gana ber, aukera gehi izan dituten. Gaurkoa iratzi eta guztan, olako beste parti batzu joatzeko aukera egin da, bueno, haber iratzeko aukera da gaun da, etxea guztakotera. Egun asko partidoni buruan bueltak ematen? Ez, azkenen, ez da gustatzen buelta asko ematen partidu ere. Elezioko egunen da, hortik aurra astezea pixkat partidun pentsatzen pelota, ez da izan, baina, bueno, ordu arte, ez da asko gustatzen. Partidun pentsatzea da, bueno, konzentratu da, no? Tentsio bizkatei, baina, bueno, ni uste konzentratu da, no? Nerbilo asko ez da, bueno, ber, nola atatzen partidua. Irabaztea bakarrik ez du balio zuentzat? Ba, azkenen tante hori, nagoiti bera utzi horretu, bueno, azkenen idan etzun ematen behaiek aurkari izango zian igau borgatzea, baina, bueno, azkenen
Behaiego hile gola suelta duzai azkeneo partidutan ez dira. Igual behaien mailan etxo, baina azkenen partidu batea den aldatzea. Guk oain arte indako ez du asko ibarri jota hon azkenen. Aher gaur nolatatzean behaien, gure nolatatzean, hasieran ni ustez garrantzitsua izango da, eta ber, irazte gokera da. Ez zaude bakarrik atan eruarrenean, eman gogor, aitor, agina, irekin, horixe, ikusi dugu eta irakurri dugu errobotean dagoen pankarta batean. Bai, azkenen, jende bizka etorrean ni ustez agina adeti, usuri adeti, da, bueno. Oso eskertuta, jo, a ber, partidua irazte gokera da, onda behai eskaintze gokera da, baina, bueno, guain gozkontzentu da, no? Ena hortan bentsatzen da, gehitzen da, a ber. Zortea izan, aitor, eskerrik asko. Eskerrik asko. Partida ederra da Aitor Aranguren entzat. Txapelketa oso oso adaramate zuluan. Bai. Baina azken partidara aukeregin iritsi dira. Bai, alaxe da, bai. Azken partidara aukeregin iritsiko dira, eta nola den pilota eta nola den txapelketa. Eh? Segura eskire, oen dela, ez, hainbeste, eh? Iruz palau aste, nik uste, ba, bueno, matematikoki egon arte ez duzu hori pentsatzen ez da gutxioike, baino hanka terdi edo hanka bat behintza final playoffetan ikusiko zuten, elordi eta rezustak ikusita, ba, bueno, behikoekin ze abantaila zuten. Alderantziz, Laso eta Arangurenek seguraski hanka terdi kanpoan ikusiko zuten, eta behida guain, azkeneko jardun aldira, iaia parean iritsi dira, abantailatxo bat badute, elordik eta rezustak, hogei tanto egite aski, baina ai. Bizirik behintzat bi bikoteak. Baxe da, eta bikote batek esanen do, txapelketa joan den bezala, nekabuen, ogan da hanka bat, edo hanka terdi kanpo nahiteko arrisku, eta bestek esanen do txapelketa joan den bezala, playoffetan sartzeko aukera, hoxe die, bi dinamika ezberdin. Kusiko du, ze bikote nausitzen den. Aitor... Arrapatu berri du Elenak, eta uste dut gerturatu zaiola Rezusta, beste tanto bat ikusi, eta segituan gara Bergarako atzelariarekin. Bien tartera De La Fuentek, Jaso Agirrek, Bikuña. Gainean. Iztu eta, Eutsi. Errano. Zuzkuinka. Bai, horixe, bizitzik. Hori ere eraman, ordea, iztuetak. Hori ez da iritsi, bi larri eramanak izan ditu. Azkenengo honek indar gehixiago behar zuen txapaganean izan zedin. Zazpi eta hamar, Rezusta. Baina Rezusta, arratsaldeon. Aldeon. Zer modu zaude? Ondo, bueno, partidu importantea, eh? Bueno, hilo biziko partidua, ja bukatu dira, eh? Aurretik, ba, bueno, tanteo, eta horre bestelako horreia bukatu dira, ja bai jo bai, irabazi beharreko partidua, eta bueno, abezela behar. Hogeian galduta ere balio du. Bai, baina, bueno, aurretik, partidu horretik ezin da horretan pentsatzen egon, tartete oso txikisa galako, ez? Ba, bueno, izan bat dimasan amarro, amabi, olako batin biharra, ba, bueno, igual aldatzen da asuntua, baina bueno, ogoixa neotera karbi da, ez? Alde eukitzia, hobe kontra eukitzia baino, baina bueno, oso tarte txikisa. Sufritzea tokatu zaizu aurtengo binekako txapelketan? Igual, azkenengo partidutan pixkat bai, ez? Azkenak ez dut uste nire aldetik onak izan dienik, ba, bueno, igual eukitzut, ez? Txispa aldeti baino bestela neuk egual egun batzutan partidutik irten eizenak, o bihar baino pelota geixo galdu duten egunak eta euki ditut, eta bueno, aztia bepizka diferente juten da, ez? Norbera nahi gabe egual, ba, buelta batzuk eta bai, zuzentzen nahi horrekin, baina, bueno, esan duten nahi, ba, esateko beste modu bateko partidua da, kaleo bale da, azte barroko entrenamentuak geixo esan baniko ondo inditzugu, eta horrean dugu. Egoera animikoki izango dira borrez aurreatan hirugarrenean, zuek goitik behera, eurak beti gora klabean, non egon daiteke gaurko neurketan, baina. Guretzak guztot importantia izango dela partiduan ondo sartzia, hasiera hon bat eukitzia, bizote, apixarat konfiantzia hartu, suelto jokatzeko, eta bueno, saiatuko da, zuen beroketa hon batin, haber, hoxe ondo berotuta, sensazio honekin aztengan, eta bueno, eskaderrindua gehu jartzen duen.
Zorte izan minat eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Teñarrez usta. Txapelketaren lehen dabiziko jardunaldietan joko ederra erakutsi zuten elordik eta biek eta lehenbiziko hirura irabazi gainera eta lider jartzea ere lortu zuten handik aurrera ez dute halako graziarik, distirarik eta sendotasunik erakutsi eta larri iritsi dira azken jardunaldi honetara baina esan bezala bizirik 8 eta 10 lehenbiziko partidan eta ezin dute era bat ies egin. Pare bat aldietan ere ja partida austeko zorian izan dira, 7 eta bat aurreratu dira, arestien 10 eta 5 ere bai. Baina berriz ere bitantora etorri zaizkie dela fuente da bikuia. Bai, ala da eta hasiera oso ona izan du Egorrik eta hoen partidu berare pixko bat aldatu da, eta lehen aipatu dut urdinek ateratzen zuen pilota biziagoa, ez da biziagoa, nik esango nuke, motelagoa dela eta frontisetek ere irtera gutxixio daukela eta partido aldatu daula esaten dut batez ere oain bikuina idan nagusitzen atzeko kuadroetan eta gero ondoren ja dela fonteria aukera polikiagoak etortzen nahi zaizkio eta oain behartua oa ikusten da iztu eta askoze hasieran baino eta hoi urdin emeritu edan oski horrega ipote ondiritu. Agirre. Erkiz, bikuña. Giztu eta seitar ditik. Ezkerra irea luze. Ai, anketara naita. Ondoren bida, aukera hon etorri zei ondoren. Eroritakoa pilota pozoitsua zuen iztu eta geraman nolabait Agirrek ere utzi atzelarien arteko leia. Bildu pikuña. Orain eskatu, kolpea tira baina kanpora. Ongi eskatua izan da, ganoraz eta atzetik aurrera joan da pilota hobea zuen berak dela fuentek baino. Hemen duzu, hor atzeraka egin beharra zuen dela fuentek. Baina, berak espero baino azkarrago etorri zaio pilota gainera. Eta tentsio, bai, Xabier barkatu, tentsio handiko partidua da eta pilotariek ondo berotu egin nahi dute. Partidua hasi baino lehenago eta eskati dute amabe garen tanto baino lehenago egite elkarrizketak. Unei, laso dut ondoan partiduko laugarren protagonista, Unai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, partidu polita jokatzeko... Bai. Partio oso polita, azkenean ba. Tentxoko partioa, mino oso polita. Sari handia dago aurretik eta bueno, behintzat ba, asko irabazteko dago. Zuri gustatu zaizkitzu horrelakoa? Bai. Beti gustatu zaizkit, eta bueno, hori. Urduritasunan atzizu, mino, bueno, ere frontean ambiente harra dago, eta bueno, ere hori, asko jokoan, eta hori. Materiala, bueno, azken azte hauetan zer esan amandu materialak, hemen gaurko partiduari begira, nik uste dut bakoitzak berea baduela edo ez, edo konforme? Bai, berez esan genuen, ja elektzioan, eta nazirela, bakigu geldituko direla, frontoi bain aldatu zuten pareta eta, bueno, margotu zuten, eta bain gelditzea pilota gehiago, eta, bueno, bakigu geldituko direla, baina, bueno, horretara etorri gara. Zuenak bajusiagoak dira, eurenak baino. Bai, guste bai ez.
Bueno, eta zeratako partidua klabean on egon daiteke Unai. Bueno, irabazita bakarrik ez duzu nahikoa, eh? Hori pentsatzen dut kontua kondo atera eta etorriko zinela. Joder, esan digute aste guztian, Elena. Osea que bai, bai. Bakigu. Ia esan ba, bueno, etorri gara irabaztera, partidu ona egitera, aurreko astean bezalakoa eta bueno, a ber, ondo atatzen zaigu. Saria eta zuen kasuan ikaragarri izango litzateke ikusita ze txapelketa izan den zuretz zuentzat. Bai, bueno, nik ez dut pentsatzen txapelketa txarrik egin dugula, azkenean ba bueno, ni lesiotik atea naiz. Eta bueno, ba genekien ba hori, azkenean ba zaila izango zela bueltatzea eta bueno, nik uste bain saria erra dugula eta a ber lortzen dugu. Suerte izan, eskerrik asko nahi. Eskerrik asko. Aukerekin azken jardunaldian ala jaina. 12 eta 8 aurretik dira Agirre eta Iztu eta Lemiziko partidan egin dezagun utxarte bat. 12 eta 8. Agirrek eta De La Fuentek egindako asko ere ez dituzte. Iruna egindako galdutako bana. Iztuetak bi egin eta hiru galdu, Bikuinak egindako bat du, galduak 6. Bai, baina azken txampa hortan gehiago izaten naizela urdinek iruditzen zaite, berak ateratako pilotakin eta pilota zakarragoa zirudien mugitzeko, horri ezin dio pilota batek eta orain ja hau pilota ezberdina da gorriek ateratzen duten hau. Eta berriz pixka bat ies egin die. EITB.eus zeharmarra pilota helbidean sartzen bazarete. Han aurkituko duzue. Txapelketa nagusiko pilotaririk oberena zein den emateko, iritzia emateko aukera. Eta elastiko ofizial baten zozketan sartuko zaitu ez dugu gainera. Bikuña! Gantxoa! Atzera Iztuetak. Jaso nolabait. Gantxoa. Eta De La Fuentek ezin eraman. Berriz ere bost tantoz aurretik dira. Alderik handiena, 6rena izan da. 7 eta bat aurretik joan baitira. Jose Mari Olasagasti gaur ere armailetan. Dezentetan etortzen da, pilota ikusten. Bai. Zalea da. Hemen duzue Agirren azken gantxoa. Ez du eskuan behar bezala sartu. Morean da, igeldo arra. Goleaz Jaso. Buruz den pasatzerik ez du lortu. Eutxiz, Sotamanoz Bikuñak. Okora. Ireki luze zoragarri. Ia benetan. Ai. Oliarretei sinatzeko modukoa. Ai. Bebetik zeinen ongi ireki duen aurkariari buruz gain pasa eta atzelariari ezertarako aukerarik eman gabe. Bai, jokaldi bakoitzik izaten do pilotarion bat burure ekartzi zona ta zu gaipatu bezala holako ikusten diren ni Julian Retegi ekartzen di burure. Zoragarri, eh? Oso ederra izan da. Eira. Gaina izaten da hor momentu bat ikusten duzuna pilota ibeire eta bakizona ez da bitako bat ez tola jetu behar eta ja, poliki izaten die bi segundu oik. Aingeru De La Fuente. Bikuinak aldatu eta atzera. Etzen tanto izatekoa, jartzeak osta egin zaio. Tolosarrari ezin Jaso.
Hau etzun espero, nik uste Martxel iztuetak, eta iditzen zaitu hoxe pilotak ezberdinak die, eh? Jo. Ez du antzekotasuna ondirik urdinek ateatzen duena eta gorrik ateratzen duena. Zene pilota batea jarri bezala egin zabizko bat, eta pilota aldatzei zuenen, hasieran lebiziko iruz palau pilotak adak, kosta egin die pilotara jartzea. Hoxe gertatu ote zaion, iztuetai. Lau galdutako ditu. Azpi-azpitik, ondo Agirre. Hau ere etzen tanto izatekoa. Ongi eskatutakoa izan da. Berandu xamar iritsi da. Eta erdi belauniko. Ezin jaso, amalau eta amar. Oso urruti gelditu zaio pilota, hemen ikusten da. Oso behian eta urruti hartu behar izan du dota. Ba, bi momentu garrantzitsutan oso antzekoak joan zaizkio, Egoni zaizkio bikinari. Zabal aldetik. Amalau eta amar. Gaizki joa, baina tanto. Bai. Zion zabalera nahi. Birika-birika txapa gainean. Eta Agirre salduta geratu da, onatx. Barrura zijoan Agirre. Berrogei minutu aurki, 317 pilotaka da. De la Fuenteren sakea. Eraman iztuetak. Kendua ona. Jaso bikuinak. Eta kendu. Eta zail jarri. Osatu gabe hau ere. Ongi iztueta. Gantxoa, barruan. Ederki bildu du. De la Fuente, bikuña. Luze. Etorri zaio, baina ongi eutxi dio. Agirre, zabal-zabaletik ezkerrez txokora. Eta De la Fuente erasorako baliatzeko moduko pilota zuen. Aurkaria, ez, bueno, tantua bukatzeko ere izan zezakeen, edo gutxien ez. Aurkaria estutzekoa, gaizkiotakoa txapapera joan zaio. Eugiarrak bost egindako ditu, hau izan du galdutako hirugarren. Bai, eta honei idutu zain neken lanak izan du diela, Tanto gogorra izan du da bi urdinentzako. Asko ibili berri izan du du, eta azkeneko kolpe hontan ja nekatu ez egoala iduitzen zait. Hain geru De la Fuente. Neke atarten daune prezisioare galdu iten da. Ospoa betekin ote zegoan iduitzen zait. Jaso. Erkiztueta. Eta bikuña ere.
Eta De La Fuentek garbi-garbia ere etzuen. Gaizkilloa txapapera. 16-11. Berdinketa bakarra izan dugu. Bana joan dira. Gero 7-1. Bitantora etorri zaizkie pare bat alditan. 5-7, 8-10. 5-2 aurretik orain gorriak. Bai, 5-2 aurretik eta alaxe da, eh? Aipatu zuen bezala, etortzen die pare bat antora, baina ez du elortzen partidu berdintzea edo aurretik jartzea. Eta iruditzen zaigu, guain arte gako hasiera izaten nahi dela, eh? Oso bizkor sartu die, bizezen bezala, gorrik abantaila politia lortu du eta hortik aurrean nahi ditzen zaigu partidu berare aldatu edaula. Baina, hasierako sarrera hoi, baliatzen nahi die gorrik. Urdinek bien artean 11 galdutako. Bikuña, Jaso. Erkiztu eta. Ongi Bikuña ere. Jo, pase zartara. Lekurik baldu, bai. Jaso, eta barruan. Bikain eta zer nolako errematea aurre dela. Tximista bezala irten zu. Tanto zoragarrie bigorrina, eh? Etxe. Batak eman bai. Eta besteak bukatu. Etxere gurruti jarri do, baino politien anetzako izan dudan nola joan den pilotan bile, eh? Lasterka. Azkenen aukera etorri zio eta errematea aparta. Agirrek lau egindako ditu eta denak airez. Ontsi ikusten da, partidu austeko arrisku edo. Horrezan bezala, biltzen zien, baina abantaila polike du eta kontutan hartu behar da Urdinek ere, irabazi nahiko de dudik ez, baina bereien benetako momentu hurrengo asten izanen da, playoffetan. Gaizkilloa edo erabat gozatu gabe behintzat. Gainean. Atzera De La Fuente. Garra ezkerrea. Txapamen. Gehiegi galtzen Inigo. Eskutik pilota ongi irteten zaio, baina 8 galdutako baditu, behartutako bat eta 7 pilota garbi. Eta horrekin malda undia jartzen da aurrean. Eta oso oso zail jarria dute dagoeneko hemen jokoan den puntu hori eskuratzea. Lehen behin baino gehiagotan esan dugun moduan deusetarako ez du bario puntu horrek, baina beti hobe irabaztea eta sentsazio honekin bukatzea. 46 minutu, 340 pilotaka da, segituen sartuko gara partida honen azken zatian. Donostian Atano hirugarrenean. Giro ederra. Eta partida erabakigarriaren atarian gara. Lehen da bizi, B seriekoa jokatzen dihardute. Orain arte, lanik onena egin duen bikotea batetik. Agirre eta Iztu eta De La Fuente eta Bikuña bestetik. Ondoren, ikusiko dugu, jokatzen duten, jokatu behar duten bi bikoteetatik. Zein irteten den bizirik. Elordik eta Rezustak. Irabazi gabe ere badute sailkatzeko aukera. 20 tanto egin beharko lituzkete horretarako. Lasok eta Arangurenek irabazi bakarrik ez, gainera 3 tantoren aldea atera behar gutxienez. Galtzen duena edo helburua lortzen ez duena
Txapelketa azkampo geratuko da Ezkurdia Tolosa bikotearekin batera. Irabazten dutenek berriz. Playoffa jokatuko dute. Lehendabizi Peñaren eta Albitzuren kontra. Eta ura irabazizkero Altuna Martija edo Artola Imatz haien arteko galtzailearen kontra. Horiek denak datorren asteko kontuak izango dira. Ostegunean hasiko dira playoffak Tolosan Beotibarren. Artola eta Martija, Artola eta Imatz, Altunaren eta Martijaren kontra. Gero ostiralean, bosgarren eta seigarren geratutakoen artekoa. Peña eta Albitzu han izanen dira. Gaur jakingo dugu ze bikote izango duten aurkari. Osteguneko galtzaileek eta ostiralean igandean jokatuko dute elkarren kontra. Eta haze jokaldia egin duen dela fuente. Bai, aurrera egin du oso, oso zaila zuen. Derrigor sartu beharrekoa. Eta zer egin duen bebetik. Hor jartzea pilota eta gero muikura azkarrin da, gainekoan bera, pilota bera joko zu. Gusiko da. Bai, bai. Hor bi alegin egin behar izan ditu. Bat, pilota hori jotzeko. Eta bestea, bueltan pilotak bera joetzezan. Oso otorea. Da, eginak gehiago ditu, dela funtek berak Agirrek baina. Eugierrak, sei. Iruindarrak, lau. Galdutakoetan aldea. Ondiseagoa da Agirreen alde. Dela funtek lau galdutako baditu, Agirrek bakarra. Eta partiu bere gora berakin, eta guain ematzen do, abantaila hundie dela, eta luzegi guain berriz. Abantaila hundia dela eta ez du errexe ematen oneri buelta ematea. Izan dutxun gora bera guzin barrenen bikote gorria sendoagoa izan du da. Pilota nik esango nuke askoz gutxio galdu duela. Aste buru honetan hirugarren falta badugu, sakez. Akak pasa bat egin zuen. Dario falta laburregi. Eta orain dela puentek luzegi honek ere. Seiter ditik. Iztu eta. Horriz galdutakoa. Tolosarrak ere batzuk baditu galduak. Hau bosgarrena izan du. Amairu eta hogei. Esko zen motxago guainen giruk. Sakea. Era Managirre. Bikuña. Ezkerra ira luze. Jaso. Ikusi indio. Ez engainatu. Ez. Nola sartu dun eskue, Baina gero bera galdu. Eta hortxe dago aldea eginak gehiago dituzte urdinek, bat gehiago. Baina galdutakoetan aldea asko zaundiagoa da. Agirrek bat galdu du, Iztuetak bost, Dela Fuentek sei,
bikuinak bederatze. Bai, hor dau, bai, aldeni, alderik haundiena hor dau. Hemen esaten una xirren non sartu duen esku oso zaile zen. Eta ze posturen sartu duen eskue, eh? Ikusgarri eta, bueno, lehen Agirrera ipatu du eta ala da, eh? Gaur ere erakusten nahi dela esan nahi dut, eh? Ia beti hor aurreko joku hortan, aurreko tiktaka bizi hortan eta erritmo bizi hortan askotan erabakirik praktikon hartzen da. Erabakirik inteligenteena oso gutxi galtzen dut, hau da beste gazen hartzen esperientzia, ez? Eh? Hau txikik juna izan ikuste, martxeliztuetak, erreboten bukatu nahi otezun edo iruditzen zait. Bai, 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 horrelako utxekin, egin dituen utxak oso garbiak izan baitira, horrelako utxekin pixka bat itxustu du bere burua. Baina ez dela kolpez eta ongi ikusi du. Bai, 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 bai. Ez ongi ikusten da, nik uste partidu, eskutik eta bizi ateratzen zaio. Ikusi izkun azkeneko bi partiotan batez ere hasiera oso indartsu izan dugu. Gero hasieratik kolpe inbeste tiratzen hasten zen eta pixkartia pixkara luzegi ere egiten da, luzature egeixo egiten da. Eta gaur ere iruditzen zait bukaera ontara pixka bat nekatu iritsi dela Martxel bera, eh? Bai, gorputzaren nekea ez baita bera. Jartzera joan dakoan hobeto dosifikatzen duzu eta partida osoan kolpea tira eta tira eta tira ari galdin bazara jekea nekatu ere askoz gehiago egiten da gorputza eta hori ere gora joan zaio iztuetari atzelariek galdutako asko bikuinak oraindik gehiago bederatzi baina iztuetak hau zazpigarrena izan du zabalerantz joan da eta gora. La Fuente. Eskueltzen dio Martxeliztuetak eskuin eskuri, ez aldo eskutako minik izanen behitza. Elitzateke gara ederrekoa. Hori ere gora. Amasei eta hogeita bat. Eta askotan kanpotik detailio itaz askotan ez da huartzen bat, baino galdutako gehienak ere bigarren erdin ditu, eh? Eta ja, horre. Eta ia denak eskuinez. Bai, bai, eskuri pixkan bat zehatu eta dauken ez litzeke bagara iarra. Naiz eta aste bateko atxe denaldi euki. Bai, bi astekoa. Ja, hori da. Bi astekoa. Hau ez daukate playoffik jokatu beharrik datorren larun batean. Eta aste dibarru, final erdietan sartuko dira. Ja, erra dela fuente den erremate hau. Sake bueltan etorri zaio aukera. Eta txokoan pausatu baino gehiago indarrean dotore benetan hemen ikusiko dugu jaso bai kentzerik ez eta ederra izan da oso erremate bikaine bai zazpi egindako dela fuenteek Jaso iztuetak eta kendu. Zortzitik Donostiarra. Eitik Tolosarra, erki. Arro, arro, arro egi. Hogeita bi eta amazazpi. Berrogeita emezortzi minutu terdi. Laureun eta berrogeita amazazpi pilotak abaioak. Amalau jardun alditan. Amaika puntu eskuratu dituzte Agirrek eta Iztuetak. Hau izan da orain arteko bikoterik. Sendoena lidertza
eta finalerdietarako sailkapen zuzena honen bestez. Dela Fuentek eta Bikuinak berriz datorren larun batean jokatu beharko dute. Larraintzarko Ultzama pilotalekuan Zubizarreta hirugarrenaren eta Ugartemendiaren aurka. Ugartemendia hemen da gainera gaur. Aramailetan. Hogeita bi harrapatu dituzte azkenean. Eta Martxel Iztuetak ez dakit zer nolako sentsazioak izan ote dituen. Eskutik pilota ongi irteten zitzaiola ikusi dugu, baina galdutakoak ere dezente izan ditu eta ez dakit oso gustura geratu dute den Elena. Ba, hemen txatut ondoan eta berari galdetze izango da onena, Xavier, Martxel, zorionak. Eskerri asko. Oso gustura geratu altzara, Martxel. Ba ez, egi esan biok ondo hasi geha, oso ondo esango dute. Baina nahiko seguro atzen da Asier ba aurren bukatzen. Baina hor bukaer aldea zait, ze pasatza duten pixkat. Pelota galtzen hasi naiz, gutxio gozatzen nun, zait. Gual tensio balta pixkat, o zait ze pasan, baina guztu ez du bukatu dira. Eta eskutako arazorik ez bat ere? Ez, esku kondo, ia esan, baina hori da, zait, burua juntzait, o zait ze pasatza duten ondo. Bueno, batzutan partidu hauek ere eskertu egiten dira aurretik, tentsio handiko asteak izan direlako, bata bestearen segidan, eta gaur beste erabateko partidua zelako eskertu egiten dira, baina, bueno, gero gerta daitezke ere horrelakoak, ez? Hoi da, bai, eskertzea pixka doi lasaitxo jokatzea, baina azkenen igual aserrez oazitxo horako bat indakon da, abixo, nahiko disgustoa. Bueno, amalautik amaika irabazita, lidertzan sendo, gaurkoak etzuen sailkapenari begira garrantzi berezirik eta bi aste orain finalerdiei begira. Pentsatzen dut balantze ona dela, ona ez oso ona, ligaxkako bikoterik onena izan zaretelako, eta orain ze iritze zaizu zer moduz iritsiko zarete bi aste barru jokatuko dituzuen finalerdietara? Bai, balantzea nahiko ona ez, lehenengo fase horrena. Naiz eta hoi nik partio batzuk ez dituten jokatu, Asierrek asko jokatu, eta puntu asko bat egiteu azkenen, ba, semifinaletan ez dakit, ba, aberrola segitze duen, bare jabezela, ba, nik uste sendu izan marreula, irabazteko, eta aber, ondo juten. Sasoi puntuari eutxe egin behar orain bi aste hauetan, aldatu egiten da, entrenatzeko modua, lana? Ez, esan nuke hau txabelketa luzea, eta dena gutxi gora bera, ba, nahiko berdin jutea ez, eta bukera honetan berni zehiko du, internatzen. Beraz, zalantzaren bat izan baldin bada ere, garbi utzi duzu, zuk eskuak ondo dauzkatzula. Bai, eskuak ondo, idui, bai. Ederki, ba, zorionak, prestatu, finalerdietarari begira, eta eskerrik asko, martxe. Zenbait partida jokatu gabe utzi behar izan ditu, bai, eskuko arazoengatik, hain justu ere, ordezko atzelariekin ari izan da Asier Agirre zenbait partidatan txapelketako pilotaririk hoberenetakoa izaten ari da. Asier hoberena ezpada eta emaitzek gezurrik ez diote. Lehendabiziko zatian eraginkor ikusi dugu Agirre, gero asko kosta zaio, tantoak bukatzea berari ere. Lau egindakorekin bukatu du eta oso oso hasieran eginak izan dira denak, baina hala ta guztiz ia pilotarik ez du galtzen, defentsa ikaragarria dauka eta bikote ederra dela erakutsi dute. Esan bezala Agirrek lau egindako, galdutako bakarra ordea, Dela Fuentek eginak sei, eginak zazpi, galduak sei. Airez egin ditu Agirrek egin dituen laurak, Dela Fuentek hiru airez, mozkuta egindako beste bat eta atzean beste bi. Iztuetak bi egin eta zortzi galdu, Bikuinak egindako bat eta hamar galdutako. Atzean tantoan egin dute atzelariek, beste bat suertez egina izan du. Iztuetak galtzaile aritu dira bi atzelariak. 457 pilotaka da gehien Bikuinak, 121, gutxien Dela Fuentek, 106. 49 minutu eskas, iraundu, 22 eta 17 bukatu da. Eta orain bai, partida nagusiari begira jarri behar dugu, hemen,
dinamikek garrantzia handia izaten dute. Oso oso ondo hasi ziren Elordi eta Rezusta, eta lekuren batean irakurri genuen txapeldun izateko hautagai ere izan zitezkeela. Geroztik ordea 10etik 2 dituzte irabaziak, 10etik 2 besterik ez. Dinamika oso oso kaskarra da, eta zenbait partida ta meintzat eman duten itxura ere halakosea. Bai, beintza bere mailatik urruti ondu diela ematen du, ez? Azken partietan eta azken hilabete terdin edo holako zerbait. Beinat berak esan du, beinat Rezusta bera. Ba bueno, konfiantza galdu dut, ezin berreskuratuz nabil eta partida batzuetan beintzat ez dut nerea eman. Eta bai, zuk aipatu duzu dinamikak, ez? Eta halaxe da. Egoan dela hilabete bat lehen aipatu du, egoan dela hilabete bat esan izan bagenu, favorito garbiak Elordi eta Rezusta izango lirateke, baino astez aste gauzak asko aldatzen dira hemen, txapelketa da. Eta bai, hauek berriz laso taranguren txapelketa guztian ia esaten aritu gara oso zail dituzte gauza. Bai, zuloan sartu eta beti. Eta gero, ez dute gainera takadatxorik ere egin, Artolak eta Imatzek sei irabazit zituzten segidan. Hauek oraintxe puntu bat, handik irur jardunaldira beste bat, alaxe, baina puntuz, bizirik iritsi dira azken jardunaldi honetara, eta dena airean gogoratu, 20 tanto egitea aski Elordik eta Rezustak, 22 eta 19 irabazi beharra Lasok eta Arangurenek. Playoffetako azken postua jokoan. Berehala gaituzue Donostiatik. Donostia, Atano hirugarrena. Bibikote hauen arteko partida erabakigarria izango dugu. Gaur bibikote hauetako bat, txapelketan aurrera egiteko urrengo fasera igarotzeko aukerari gabe geratuko da. Jada geratuak dira, lehengoan Tafallan galduta, gaur 8 Tafallan galduta, aukerari gabe geratu ziren. Ezkurdia eta Tolosa handik bizirik irten ziren. Laso eta Aranguren eta bizirik dira oraindik Elordi eta Rezusta ere. Elordiren aldeko pankarta, Lasoren argazki eder bat. Eta tentsio handiko partida, eta giro erra daukagu. 900 pilotazale baino gehiago azkenean. 910 zehazki esan diguten datua, eta nik uste dut oso giro ona dagoela gaur Donostiako Atano hirugarrenean, eta ia zer dioten artekariek. Martin Erauskin, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, pare xamarrean aldago dirua. Bai, hasieran paren hasige, baino bizkat apustuk urdinen alde aire jartzen momentu honetan. Eta aige egiten 180. Eta zuri, bueno, tentsio handiko partidua da noski, erabakigarria bibikotentzat. Nork irutzen zaizu kudeatuko dituela hobeto urduritasunak eta tentsioak gaur hemen? Bakizu ze pasatzen dan, gorri da tortz, bost partidutatik lau galduta holakon bat, eta horrek beti beren kontra jokatzen du bizkat. Eta beste berriz beti gora datorz. Eta ne iruditzen zait, tendentzia pixka gustatzen zait urdin bezala gar. Ia ba, zegertatzen den, eskerrik asko, ia zegertatzen den, segi lanean, eskerrik asko, Marti. Bale, ba, gero arte. 180 ezkontzen ari dira beraz. Trabesak, azken minutu hauetan, gorrien aldeko joeratxoa hartu dute. Baita gero Martinek esan duna, eta beinta berriz aipatu duna, Elordi eta Rezustan kasuan, bueno, esperientzia handiko pilotari die, baina berak esanen du, no, azkeneko momentun joan zaigun bezala txapelketa, eta hasieran hasi ginen bezala azkeneko momentun aldegin barrote digu ba, sailkapenak, eta urdinek alderantziz berriz. Ibiligan bezala, eta gauzako oso larri txapelketa guzin, eta azkeneko momentun, no, sailkatzeko aukera daukeu, eta hoxe da, dinamika ezberdinek. Eta gero Xaber bi atzelarik aipatu duena, biek esan due beraiei garrantzitsuena hasiera iruditzen zaiela. Ta kanpotik begiratuta, ona bakoitza bere pentsamendu gutiko itxo, baino iruditzen zaik gorrientzako bereziki oso garrantzitsu izanen dela hasiera, Gaizki hasi ezkeo, bere maila ezin emanez, konfiantza handikin ez die honen.
azken aldi nahin beste partidu galduta, eta gaina partidure galtzen azten baldin badie, burue zentzuotan ez da gaizto xamarra izaten da, eta beti ja pentsamentu txarrak eta azten die, eta ez die momentu errezak izaten. Berez, bino zailagoa. Lehen da biziko sakea, buruz buruko eta binekako txapeldunaren zat, elordiren zat. Zemaki dun pilota. Aita Zabalera, azpitik. Eraman rezustak. Epa. Pilotaren bila zikoan. Elordi. Eztu sartzerik izan, beste aukera bat. Ebetik ireki, ondo laso. Jaso rezustak. Aranguren ongi luzatu du. Ezkerra irea indarrean. Sotamanoa nahita zabaleratua. Ala ibitu zait. Eta rezustak ezkerrez bihartzeko denbora izan du, baina jasotzerik ez. Bat eta huts, Laso eta Aranguren aurretik. Eta saskira. Bai, eta gorrien pilote izan du da, gorriek. Atera dute lehenengo sakea, hasiera hontan, baina rezustak ez du pilota arrotzerik lortu. Azkeneko partioetan kosta zaiona, pixka bat esku gozo jokatzea. Pixka, pilota arrotzea, hori ere, lehenengo tanto honetan kosta egin zaio pixka bat. Eta gero lehen Elena gaipatu du, eta partidagoetan buruk ere lan asko iten baito. Tentsioz betetako partidu di, eta ia zein moldatzen den hobekien ere, egoera hauetara, honetara. Sei zenbaki duna atera dute Lasok eta Arangurenek. Unta boskara muterdikoa. Jaso. Hau gutxiago altxatzen den pilota dela. Bai. Garbi xamar gainera. Bai, espiragotik biltzen dena. Gustatzen zait. Pilota erra dela ematen da. Olea ederra, Elordik, Jaso. Unaik. Eman dio. Eutxi Elordi. Aranguren. Jaso Elordi. Gantxoa. Bederatzira. Saietxetik erantzun erra rezustak. Bergararra. Ies egina. Ongi moztu du, ongi bildu du Lasok. Seitik agina garra. Erra, pilotaka hori. Atzera, ezkerra irez. Binat, eraman. Elordi sartu da, defensan. Bere burua saldu du. Lasok. Horri ez dio, beldurri garangurenek. Sotamanoz. Erra zaritzen da, ezkerra zein eskuinez.
Tanto gogorra, bai, eh? Tanto gogorra eta ona. Eta laso galdutakoa, ongi heldu da. Kontrakantxan sai eskaioan da eta azpi-azpitik doan pilotari heltzea. Ez da erraza izaten, baina eramateko moduan heldu da. Baina bai, tanto gogorra jokatu dute, berrogeita sei pilotaka da. Lehenbizikoan hogei pilotaka da izan dira, bigarren honetan berrogeita sei. Bai, hemen zuk aipatu bezala ongi iritsi da, baina ez da konformatu altxatzekin bakarrik, eh? Manina izan du dion ikuste. Hemen ikusiko da. Ia, esango nuke, Beinarrez usta pasa inaizula, ia. Herriz ere, lehen biziko pilota ura atera dute, korriak. Hiru zenbaki duna. Arangurenak arroegi erantzun dio. Eta bat. Tira indio golpea, eh? Horra askotan atzelarik bilatzen duna da errestoietan. Bueno, pilotara jarri altuera eman eta aurrelari aurkaririk kendu edo sartu behar badu urrutiri sartzeko. Horta joan da, Arangure, bine emakiare bai. Gainera aurrelari hauek biak dira hor presio handia sartzen dutenak, errematatzaile ona, gairearen bila joan eta aixe bukatzen dutenak. Elordi. Naita Zabalera. Bigarrena. Eraman. Aranguren. Laso. Goitiberako bolea. Oso ongi joan da beinat. Jarrita dago Elordi. Goitiberako zoragarria. Jaso nahi. Beste bolea bat orain pasatzera joan da. Eraman Arangurenek. Keinua ona. Beinaten ezkerka da ez. Oso ona ez du gozatu. Aranguren. Biladoa. Tubukatu. Ongi Elordi. Elordi oso entxufatu ikusten da hasiera hontan, eh? Esan nahi dut jokun asko sartzen. Ezkerka da luzea. Rezustak. Bederatzitik. Jaso, biladoa. Dozor, eh? Ongi. Zeinen ongi joan den, zeinen ongi ikusi duen noraz joan pilota. Eta azken unera arte eutxi. Eta azken ean txak. Oso oso ederra izan da. Eta asko sartu da jokun eta gaina nekatu ezegoan, eh? Nabar zitzaion arnasa eta estutu azuen, baina horren ongi joan da, teknikoki horren ongi kendo hori. Ja, txak! Aparta. Nahi laso, eh? Jarretzei asko do, nahi laso. Hiru eta bat gorria gaurretik. Laide nasten sakea. Baze, erantzuna, sotamano. Eroritakoa, baina gainean. Laso Elordi. Erki Aranguren. Bila, gantxoa, edaman Elordi. Botez jarri da, Unai. Eskura etorri zaio Beñati, bizi eman dio, eta tanto. Ez du arrotu. Baina pilotaka da bizia izan da, zeraka atera du Aranguren, lau eta bat.
Horrek. Bai. Eta kairean txian zituela jo du eramaterik ez. Elordi. Eta gaina baina terrezusta badu hori gozatzen ezpadu ere kolpea tire iken dio batzuetan eta ezkerra da eta bere pilota askotan oker ateratzen da. Efekto berezikin ateratzen da. Berrize indarri gabe oso arro. Aranguren. Indarrean bien tartera. Oso ongi eskatu, eh? Gorra dut otxabara. Bai, bai, garri. Otsa ere atera du. Bai, atera du, bai. Eta erraztasunak ematen ari da. Hiru galdutako baditu Aitorrek. Bost eta bat gogoratu. Hogeita bi eta emeretzi irabazi beharra daukatela. Lasok eta Arangurenek. Playoffetara igaro ahal izateko. Urrengo fasera pasatzeko. Bost eta batean partida etetea erabaki du Lasok. Iragarkietara goaz. Sakeak bost, terreferak bat. Partidako lehen da biziko tantoa Lasok eta Arangurenek egin dute. Baina ondorengo bostak jarraian gorriak. Hiru zenbakien pilota darabilte Elordik eta Rezustak horrexekin aterako du Aitorrek urrengo sake. Naita motzean erdi erdira eta lortu du berriz ere helburua. Sakatzaile bikaina da. Bikaina da. Eta ongi nahasten ari da. Baina, ja, ze intentzioakin, eh? Nola aldatzen nahi den sakea, eta aurreko bat izan du da, arro-arro indarri gabe sakatu duna, erantzunea aparte izan du da, lasuna. Urrengoare erantzunea aparte izan du da. Urrengoa, eta zabalea indarraki. Hirugarren saiak erado, baina hirugarrenen lortu doa naizuna. Ba, eta bi sake geratu dira, eraman gabe. Sei eta bat, beste tanto bat ikusiko dugu eta Elenaren gana joko dugu. Pilota hautatzailea du ondoan Martin Alustizabe berriz ere erdi erdira eta indarrean. Zazpi eta bat aurrera Elena. Martin Alustizabe, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ez usteko hasiera zuretzat. Bai, nik uste nuen partidua batez ere ikusita astelenean behin Rezusta nola ibili izan Tolosan. Pentsatzen nuen urdinak mendian hartuko zituztela, baina, bueno, asko dago jokuan eta ikusten da. Pelotaria batez ere aginako pelotaria oso tenso ikusten dut eta partiduan ezin sartuta, baina normala da hori. Oso garko partidua hil edo biziko partidua da, baina nik hasiera batean beste aldea jungo zala uste nuen partidua. Eta Martin, bueno, azken aste hauetan materiala ez tabadea gai izan da, ez dakit estrategia den pilotariena datorren ari begira edo... Bueno, nik gerra hortan ez dezartu behar, nik beti bezala nere lanea segitu barret. Nik uste dut nahiko ondo ari naizela eta nik bide hortetik segitu barret. Nik nahi zartuko pelotarik zezaten duten eta gerra hortan. Badakigu txapelketa aurrea ju kundan bezala, ba, pelotariak tensioa gehiago izaten dutela eta gauza batzuk ezaten dutuzela, baina bueno, nik izate dizut. Nik nere lanea segitu barret eta nik nere burukin gustora nago, lasainago eta hola segitu barret. Bueno, eta gainera materialari dagokien ez da bakarrik hautatzailearen lana, hor alderdi asko eta jende asko sartzen da, baina dozin kasutan. Gaurkoak ez duela aitzakiarik ematen du. Ez, ez. Gaur baino pelota biziago gondia. Gaur ikusten da pelota kosta egiten dela mobitzea. Baina, bueno, nik uste frontoi ontarako aproposa diela, pelotariak ikusten ditut oso tenso, oso tenso. Berea ezin emanean, baina normala da. Jokuan asko dago, pentsa. Azkeneko partidua ligaskakoa, playoffetan sartu ez sartu, ba, zortzita bat, nik ez duen espero, baina bueno, ondikane partidu asko gehatzen da. Eskerrik asko, Martin. Bale, eskerrik asko zuei. Martin Alustiza, pilotari bikaina izana, eta gero intendente lanak egin zituen. Aspen zenbait urtez, ja urte saia darama. Hautatzaile lanetan ere. Eta kontzientzia garbi Martinek. Gauzak ongi egiten ari direlakoan. Beno, zortzi eta bat. Oraindik asko falta da. Bide luzea geratzen zaie.
baina Lasok eta Arangurenek erreakzionatu beharra daukate bedeala ordea. Une honetan 9-1 aurretik dira Elordi eta Rezusta. Beñatek galdutako bakarra du lehenbiziko tantoko ura eta egoki dihardu Aitor Elordi zalantzari gabe orain arte partidako izarra. Eta une honetan gauzak dauden bezala egonik, pentsa zer nolako partziala lortu beharko luketen Lasok eta Arangurenek. 21-10. Bai hori da, 21 tanto egin beharko lituzkete aurkariek beste 11 egiterako. Bai, gauzak asko zailtzen urdinei eta nik uste gorrientzako amestutako hasiera, eh? Hemen pasa egin du Lasok. Gero botea berrura egin dio, jaso eta ireki, hor da, Beñat, atzera, eta buruzken. Beñat beti eta errebotean. Ongi, heldua, ongi, sartu du eskuan, eta bigarren botea egiterako, errebotean zen pilota hori. 10-1. Gauzak oso, oso ondo doazkie. Elordiri eta Rezustari. Zeinen ongi ikusi duen Beñatek. Bai, bai. Zintzen bete beharreko zuloa. Elordi. Errebote ingurutik Jaso Bergararrak. Laso moztu ongi gainera. Estabila joan. Deja da abiadurarekin egina. Jarrita dago Rezusta. Tokora Earki. Oso ongi joan da orpilota horren bila. 2-10. Lasok egin duen lehenbiziko tantoa. Galduak biditu. Arangurenek eginik ez lau galdutako. Elordik eginak 3. Galdutakorik ez, Rezustak egindako 1 eta galdutako 1. Aitorren 3 sake geratu dira erantzunik gabe, bi eramatekoak iruditu zaizkigu eta Arangurenek galdutakoetan zenbatuta daude. 1 iruditu zaigu. Arangureni oso oso labur geratu zaiona, egindako tzat zenbatu beharrekoa. Pilota berria orain kantxara, lau zenbakiduna. Hortxe da Beñat. Eraman. Deja da azkarra, Jaso Elordik. Keinua ona, Arangurenen zartada. Eutxi maila bitarrak. Earki atzeratu du, lekurik izango aldu. Bai, badu, badu. Eta bai, Jaso ere. Unai. Motzean ireki. Txokoan, Earki pausatu du. Eta bigarnean eramana izan da. Oso, oso ongi joan da orain ere Beñat. Aurretik erreboteko zulotik eramana zuen pilota, eh? Ala eta guztiz ere antxe zen. Eta zoragarri pausatu duelako. Bestela, eramana zuen. Bestela hortzen. Eira, nondik eraman duen. Gero motz-motzean ireki. Txokoan pausatu. Antzen, baina bigarnean eraman du. 3-10. Eta orain tanto jada luze xamarra egin beharra daukate Lasok eta Arangurenek. Bai, bereien gatik bat eta aurkarik ere geixo estutzeko ere bai, eh? Olako markagailukin eta, bueno, gauze beran nahi bezala doaz. Gorrientzako eta bueno, markagailun hurbildu ezke ore ederra litzateke. Elena. Amalur Arbelaitza, arratsaldeon. Baita zure arratsaldeon bai. Hemen frontoian urdinak animatzen, zeu gorriak animatzen. Bai, bai, alaxe da. Nik Elordi ikaragarri maite haut eta bueno, dena emango dut beregatikan. Ona zeitzen ari zaizu, momentuz gorrien aldekoak
gorriak etzarete asko sufritzen ari. Ez egila da, baina tensio batin hau, tensio batin. Azkenian bestiak oso onak dira. Eta, bueno, edozer gauza pasaleike. Hemen ez do, deskonzentratzeik eta nire honek bulle batzuk atea berkotxut. Baina ondo ikustetxut, eh? Ondo ikustetxut, bai, bai. Bueno, Malur, kirolaria handia da, beste azken bi urtetan pentatroia irabazia da, Nerea Errutirekin batera, eta berak daki inork baino beto hemen bukatu artelanak, ez dagoela ez errera batik. Alaxe da, ezin da etxi, azkeneko tantu arte ezin da etxi, eta borrekan zaitu da. Bai, bai, bai. Hoxe da, nik uste klabia, burua fuerte eukitzia, bai, bai. Ederki Amalur, ba, zegi partidu ez gozatzen, eta mila eske. Eskerrik asko zuei, venga, gero arte. Amalur Arbelaitz, Oiartzuar herrikirolaria, eta Elordiren jarraitzailea. Peñat rezusta galdutago pilota, garbi-garbi hau, lau eta amar. Pilota nabarmen ezberdin egia, eh? Bai, osotara. Gorriek ateratzen duena frontesetik irtera gehiago do, dezentez gehiago lurrean botea roxegoa do, urdinena frontesetik irtera gutxi eta oso gutxi altxatzen da gero potein ondoren pilota oso gutxi altxatzen da. Eta azpitik joaten den pilotarekin asko sufritzen du Bergararrak. Bai, bere posture goiti da, goi oso goiti sartzen du besoa, hanik uste hori bilatzen dutelare bai, eta aurkitu nahi dutela urdinek. Ongi Orbeinat. Aranguren. Elordi sartu da eta ongi bihurritu. Golea luze. Bi Aranguren. Laso. Tokoan dotore. Hortentzeko arazoak rezustak. Eta orain bai, lau tanto ilaran egin dituzte, gehiago behar, baina tira, hasi dira behintzat. Aita, pilota aukentzeko oso zaila da, eh? Frontisian plazt, gelditu bezala iken da, eta ez da erreza, eta erremate, bikaina unai lasona. Bi kuadrotik, ez du barkatu. Eta hasieran saiatu da, pare bat aldiz edo pilota bihurritzen. Edo zabalera iotzen, zabaleko angulua bilatzen pixka bat, botera nahi zairera, baina guantxokora ida saiatzen unai laso, eh? Eta etekina ateratzen ari da, gaina, bi baditu hortxe utzi eta guzti zen gainatu gaitorre lorgi. Indarrean. Atzera Aranguren ekongi. Biaso rezustak. Eta Elordiri erori zaio hau. Aranguren pilotaka da ere. Ez da ikaragarria izan ikusten da hau. Eskuan erabat osatzen espaldima da. Erori egiten dela. Ikusten da, bai, hori. Sei eta amar. Badakarte, badakarte. Bai koko pilotariek. Gaur gorriek irabaziko balute, edo irabazi gabe ere, hogei egingo balituzte, bi enpresen arteko leia pare-pare-parean geratu alitzateke. Bikote bana sailkatuta zuzenean finalerdietarako, bikote bana kanporatua, eta hirugarren eta laugarren postuetarako ere, bikote bana bosgarren eta seigarrenetarako ere, bai, aldiz, gaur, Lasok eta Arangurenek irabaziko balute eta hiru tantoren aldea behintzat lortuko balute, abantaila ederra lukete. Baiko goia kanporatutako bi bikoteak aspekoak lirateke eta. Alaxe da, bai. Eta azken urte luzeetan ikusi duen tendentzia aldatua. Bai, urte asko pasatu dira. Eta, bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den hemen, baina pilota honekin... Ederra. Nagusitzen ari dira urdinak. Jaso rezustak. Horrek ez dut otea palen. Eta honekin arrotzeko arazo handiak ditu rezustak.
erreboterik nekez ikusiko dugu. Ez zait iduitzen, hor espada iruter dinguru hortan hartzen, beida pilotari non dabiltzen, eh? Guantxe, sei zazpitik atzea. Nio, lau pilotari zazpin barrenen nahi die pilota honekin. Luze, ezkerra irea. Aranguren, ongi luzatu. Hemen dator geinat. Jaso. Laso, zu bihurritu. Erki, maila bitarra. Horain bat, horki aukera. Pasatzen utzi dio, ez zinarrotu rezustak. Eraman hori ere. Txopo, erki utzi. Erremate zora garria izan da Unai Lasoren azkenengo hau. Eta badakarte, badakarte, tanto hilada bat. Tanto hilada luzea behartzuten eta sei egin dituzte segidan. Jose Mario Lasagasti zerrote dio. Jose Mario Lasagasti, arratsaldeon. Hola, berdin. Gaur ere pilota lekuan, Jose Mari. Bai, bai, beti bezala gaur egizto girua dago hemen da, egizto partidu ikusten egia gainez. Aldatu egin da partidua. Bai, totalmente aldatu da. Da, solta abruna, bizkate floko xamarri ikusten ditut, da, guan berri sartu da, be partiduan, da, be tantuan, da, oso, oso ondo haidio ban. Zu ere partiduan sartu eta ikusten zaitugu ba. Bai, bai, eluzitio, bateu, naso aldeko elazdi, da, bai, zu. Eluzio bateu, da ikusi, pixka bat guxe marta hoa mitzak buelte mandu, da osgarret da. Eta oraindik itxaroperik bai, noski. Bai, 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 handik bakat espeantza. Bai, dutu jau osondo ikustitut eta telor dire osondo dago, eh? Osondo dago eta ikisto partidua dago garremen. Ederki, Jose Mari, segi gozatze. Bai, izkerrik asko. Jose Mari, hola Sagasti. Donostiako, Igeldoko, kirolari historikoa. Gaur izan da. Trinketean buruz buruko finala undia. Ustegabeko finala gainera, Batxikia Dukasu eta Mati Ospital izan ditugu finalean. Ospitalek finalerdian irabazi egin zion Sanchezi eta bidebiziko jokoa erakutsu hemen zuen. Egun hartan Ospitalek. Alere finala itxasuarrak irabazi du Batxikia Dukasu handiak 40 eta 27. Sei txapel badituzte Manu Martiarenak eta Waltarik. Zazpigarrena du gaurko hau Dukasu. Zorionak Batxikia. Eta zorionak Ospitali ere. Laso. Baipatu duzuna, eh? Espada perfecto sartzen eskun, uf, kentzea ia ezinezkoa da. Laso bila, ezkerra irea. Eutsi elordi. Olea jarrita dago, Bergararra. Ongi atzeratu du. Etxe atera. Ongi bihurritua, jaso nahi. Elordiren bolea gaizki joa, golpea tira dio baina. Jaso, gora. Eta gora. 8 eta 10. Alde handia zela baina. Ia osorik jan diete. Eta pilota batetik bestera zer nolako aldea dagoen. Ikaragarria. Ikaragarri eta dena ere nola aldatzen den, Ez du esan nahi pilota batekin, ba, bueno, batek askoz gutxi jokatzen dula eta bestekin batek askoz gehiago, ez? Bino hor, ja, maila hontan detaile txiki hoik oso garrantzitsuk izaten diela. Ordu erdi partidak, 243 pilotaka da. Frontisetik hurbilago jokatzen nahi die bi atzelarik ere. Eta bai frontisetik hurbilago Aitorraren guren erki moldatzen baita. Sotamano, bizkat aurreatu, Sotamano, alde guzitatik pilota mutxu berradore
atzelera izanatik erki muitzen do. Eraman Beñate, eta kendu. Jaso Arangurenek, golea bizia. Beste bat, ongi unai. Sartu berriz, eh? Askoz gehiago sartzen oan jokun, unai laso. Sotamanoa. Eraman rezustak. Eroritakoa. Jaso. Elordiren bolea. Takatekoa eman dio. Eutsi Arangurene. Keinu. Ezin gozatu. Juta barrotzea. Ongi unai. Bolea biziai. Tolarri batean diardu. Elio batean Elordi. Atzera rezustak. Eutsi Arangurene. Aitor. Nioska. Haze gantxoa jo duen maiarita. Toragarria benetan. Eta zuzenean saskira noski. Beinat. Arangurenen zatera ez da pilota eroso hau. Aurkarientzat oraindik ere txarragoa dela pentsatuta ateratzen dute, baina Arangurenentzat ere eroso aritzeko pilota ez da, hemen ez dago gerrien era jokatzerik, ba pixka bat arrotzen baldin badut kenduko diat, ez hau kentzeko ahalegin handia egin beharra dago Beñatentzat. Kriminala da pilota hau, Arangurenentzat ere deserosoa. Eta gero, bueno, bakuitze bere ibipenak egitzeko eta batetik ibitzen zait, ala da, beretzako, atzelari gehien antzako oso exigentea da pilota hau. Oso exigentea, bi hiru atzelari izanen dira. Pilota honekin sufritzen ez dutenak eta Arangurenek ere, noski, sufritzen du, guantxe ikusi den bezala. Ematen zu pilotak ada ikaragarri etzela, baina ezin izan du dioken du Elordir. Baina bat bai iduitzen zait, frontisetik hurbilago jokatzen nahi dela eta hor ongi moldatzen da Arangurenek. Eta gero beste detaile bada, pilota klase hautako askokin jokatzen dozonen, berez da zailak entzeko gino, tako askokin jokatzen dozonen, oan diken zailagoa da, ba pulseatzea esaten den bezala, goian jarri, kendu pilota, Beñarrez usta tako askokin jokatzen do. Aranguren, ez zaitu ditzen, hainbeste takokin jokatzen duenik, eta askotan tako gutxikin jokatzea abantaila bat izaten da, pilota klase horrekin. Arrotuta erresago iken baitozo, eta manejatu erresago iken dozo. Hau, bestelako pilota da. Gainean, hori ere bai, Ormabikoa, Eraman Unaik, goleaz, ezin bukatu ireki Arangurenek, eskuinez ongi baina. Haze tantoa jokatzen ari diren, beste Ormabiko bat, hau errazago harrapatuko du, Bildu, Elordi, Jaso Arangurenek. Hor da agina erra, erki. Tokora, eman egin dio, Jaso Elordi, atzera, bolea Zeraman, bien tartera doa, Elordik berak bildu bolea, zaze tantoa jokatzen ari diren, Beñat, erki atzeratu du, arro, etzen ba erraza, eta Eraman, gantxoa erdira, Jaso Unaik, bolea Zabalean, ikaragarria Elordik egin duen errematea, eta ze tanto jokatu dute. Hogeita amaika pilotaka da jo dituzte minutu bat eta zortzi segunduan. Elektrikoa izan du. Elektrikoa, benetan elektrikoa izan da azkenengo tanto hau. Zer nolako pilotak eraman dituzten batzuek eta beste. Eta azkenean asko arriskatu du. Bizkaitarrak hau ze pilota eraman duen. Pisu ondia zuen, saieska etorri eta are zailagoa zen. Eta azkenean begira. Bolea Zabalean, txaparen gainean, baina balekoa amabi eta zortzi, irureun eta lau pilotak adaren ondoren, dena airean Donostiako Atano irugarnean. Amabi eta zortzi, lehen erdia gogorra, tentsio handiko partide jokatzen ari dira, dena airean da. Lautantoren aldea dute Elordik eta Rezustak, irurena atera beharra, Lasok eta Arangurenek, baina ikusi dugunarekin dena zabal-zabalik ikusten dut. Elena, nor duzu ondoan?
Iñaki Gabarain, Donostiako kiroletako zinegotzia, arratsaldeon Iñaki. Arratsaldeon. Bueno, aurten apustu garbi egin du Donostiak binakako txapelketaren alde eta eskupilotaren alde eta pentsatzen dut damurik ez duzula izango. Ez, justo alderantziz, ez oso pozik gaude, sarrera politia iga izaten partido guztitan, giro ederra, eta, bueno, ba, pausu interesgarria uste dut eman dugula Donostian berriz pilota sustatzeko eta gozatzeko. Aurtengo txapelketako sarrerarik onena Donostian izan da urte. Bai, eta ez zaita harritzen zeren afizioa egon badago, hirian eta provintzian, eta Atano frontoi historikoa da, orduan nik uste dut eskaintza politia eginez gero, erantzuna jasotzen dela, ez? Eta biztan dela dela. Beraz, pilotalekua huilda zegoela ustez zutenak oker ziren. Ba, zalantzarik gabe, bai, bai, eta bide horretatik jarraituko dugu sustatzen pelota, eta hiriari, ba, kirolaren arloan, atalonetan, kirolonetan, ba, oza ekartzen, ez? Nork erabaki du pilotaleku hau beltzez margotzea, Iñaki? Bueno, ba, azken batean Donostia kirolaren teknikariak eta Neronek eta bueno, ba, bertan tartean gaudenok, ba, azpimarratu nahi genuen ere nolabait, ba, pausu berri hori edo etapa berri hori eta hau mezu hori bidaltzeko modu banda ere. Iritsi zaizu pilotariren baten kaja? Ba, egia esan, ez, nik uste dut elegantea ikusten dutela, eta nik batez ere ikusten dudana da Donostiaren inguruan noain, ba, bueno, ba, poza, ez, ba, ondo hartu duela pilotaren munduak suspertze asmo hau, eta horretan gaude. Eta orain ikusten ari garen partiduak bukatzeko asatzen zaitu momentuz? Bueno, hau lehenengo pausu banda guretzat, laster espero dut ere pilotaren arloan bestelako albiste politiak ekartzea Donostira, eta bide bat dugu aurretik, eta hau abian da, ez? Hau ez da bat ere guretzat elmuga, baizik eta abia puntua. Ederki ba, zorionak eta segi lanean, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko Iñaki Gabarini Donostiako kirol zinegotziari, eta bai, pilotazaleek Donostian aurten etxapelketan eman duten erantzuna, benetan da azpimarragarria eta pozgarria. Bai, eta pilotalekue oso polite daude bai, eh? Hola. Eder dago bai. Bai, eder dago. Beno, Lasok Elordiren sake bati ez dio eutxi, gero Elordik bolea zenbatera joan denean utxe egindu eta kolpe txarra hartu. 9:13. Ongi eskatua. Kafara joan zaio Elordiri. Hau pilota berria da. 5 zenbakiduna. Ez zait, aurrekoa bezain zekena iruditu. Ez, egia dara bai berria dela orain, pilota hau. Esan nahi dut, aurreko pilota, ateratzen duten pilota, askotan esaten duna, pilota bere bizia du, eta bajua izateaz gain, alegia oso gutxi altxatzen den pilota eta izateaz gain, ja pixka bat, bere bizi galtzen hasi ez. Igatua zen ura, ja pixka bat, orain arte gehien erabilitakoa, ez tantotan, baina bai, pilotakatan gurexe izan da gainera, lau zenbakidun ura. 7 tanto jokatu dituztearekin 114 pilotaka da orota. Esan bezala, hau pilota berria da. Bado Alaso. Iaso. Goitik erako bol gantxoa. Bikain bildua. Sartu beharrekoa zuen Aitorrek. Indarrean txokora. Berriz ere txokora, oso ongi joan da, bendea, baina azpiazkutu gubili baita pilota. Hau hori ikusten da kentzeko oso zaila dela, eh? Xabier Guain ere txokora joduna, Aitor Elordik bigarren aukera hori ezin izan du dio kendu. Eskun ez bauzo oso ongi sartzen, zaila da hau ere kentzeko, oso. Begira, ezin izan dio kendu. Eta Elordik berak ere ez. Bitantora urbildu dira.
aireko jokuri dagokionez, dudik gabe, etekinik haundiena txokoan uzkundunen ateratzen nahi zaio. Osa, jokaldi horreri esan nahi dut. Unai Lasok. Elordik bost egin eta hiru galdu, Lasok sei egin eta hiru galdu. Sake asko nazten, eh? Nahi laso. Eun urdin entzuten ari naiz, bitanto zatzetik doazela. Kontuan izan noski, Arioak partidari dauzkiola, ez sailkapenari. Atzera rezustak, Sotamano, Zeutsi Arangurenek. Gantxoa, ongi laso. Eta gaizto jarri. Bai, oso gaizto ere. Eraman. Hau ere eraman godu. Ikara garrizko tentsio nabari da, eh? Hemen pilota leku. Ja, partida erabaki garrietara iritsi baikara. Ez du gozatu Lasok. Keinu, atzera Beñatek, pisua badu, jaso Aranguranek. Txokoan, hor da. Iritsi eta jokaldia. Lasok txokoan, hor da Beñat, atzeratu. Horra huere. Eran manunai. Elordi, urrutira. Oso milari, Jaman Lasok. Bolea, ez osona. Ezker zeharra. Elordi joan tanto, gogorra. Iritsi eta azpi-azpitik atzera. Aitor. Gozatu gabe hau ere. Arangurenek bien tartera. Jaso, maila bitarrak. Gantxoa, hor da Beñat, eraman, Aranguren, haze tantoa. Oso gorra. Bikain atzeratua, Eutsi Elordik, leherregina. Epat gehiago esaten du. Laso, gantxoa, jaso rezustak, Aranguren. Ona, ez da, hori ere gainea dauda. Ez da heldu, amari eta amairu. Beste berrogeita bederatzi pilotaka da. Nekagarria Elordirentzat bereziki, bueno, denentzat oso nekagarria, baina Aitorrentzat, Aitor Elordirentzat bereziki nekagarria izan dela iruditu zait. Amar eta bat, bueno, bat eta utxi irabazten hasi dira urdinak. Gero amar tanto segidan egin dituzte gorriek. Amar eta bat aurreratu dira. Ikaragarri zail jarri zaizkie gauzak Lasori eta Arangureni. Baina ia ekarri dute iragarkietaragoaz. Sakeak amabi, erreferak amairu. Partida berdintzeko aukera dute Baikoko pilotariek, Lasok eta Arangurenek. Beste amar tanto egin beharra urdinek, gorriek zazpi egiterako. Partida txolabur badaukate, amar eta sei irabazi beharra Lasok eta Arangurenek. Azpitik erdira, eraman Beñate. Elordi sartu da. Boleaz Elordi. Jaso Arangurenek, Elordi bila. Ezker bolea txokora. Ikuskarria. Benetan ikuskarria. Txapeldunak egin duen errematea. Ezker airea bikainia du benetan. Goi mailakoa, baina orain honetan, jarrera erabat aldatu behitu eta ez da gantxoko jarreran sartu, apuñetik goitik baizik, begira, eh? Eta abiadura eman dio, eta ezker hormari paraleloki egindako errematea, oinak airean zituela gainera, ikuskarria izan da
elor diren tanto hau. Eta aurretik segitzen dute, 14 eta 12. Elena. Ioni Erresti, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Aitor Aranguren Osaba eta bere aitabitxie, gainera, asko sufritzen. Pila bat egin nahi sufritzen. A ber, oan pizke buelte matelen, o, takit, a ber, bat ema nekatuta gelitzeran, o, ez dakit, baino, asko sufritzen. Zer moduz ikusten ari zara, hilo ba? Bueno, aurrentik anjuntza eske pizka bat, bentak jakendu die, eta oan haidia, oan pilotaren ondo haidia, baino, a ber, hola segitzen guen, da, irazte guen, a ber, sartze dian. Partidua gogortu eginda, nor iritsiko dela, hobeto bukaerara iritsa iruditzen zaizu? Hombre, nik nahi dut, guriek iriztia eta irabaztia, hori dut digabe. Bueno, ez dago bakarrik, jende pixka bat ekarri duzu, usurbil eta ginagatik. Bai, deixete korregia eta beak eskertuko du, porque oso jatorra da motila eta. Ederki, eskerrik asko dioni. Bale, ba, eskerrik asko. Tensio handia, kantxan eta armaietan. Ongi eskatua, ez zinarrotu ondoren. Aranguren, 400 pilotakagatik gora. Ongi hor, rezusta. Kontrakantxatik, Aginagarra. Laso. Eman egin dio. Ongi, eman dio. Horrere bai. Laso elordi. Aranguren, ezkerka da zoragarria. Ezkerka da. 9 terditik, Laso, rezustak. Sartzerik ez unaik. Eroritako pilota, ongi eutsi dio elordik. Lauter ditik, Laso. Atzera elordik, eman dadoa. Laso Arangurenek. Ez da joan bila horre. Atzeraka etorri eta Laso. Jan egin du boteak, baina eraman. Txokoan erki pausatua, heldu egin da Unai. Rezusta. Gainean larri dabil. Eta tentsioak ere nekea erantzten du baina. Iruitzen zait, partida gorra izaten ari dela fisikoki. Eta horre egon daitekeela gako nagusietako bat. Zan diteke bai, lasai asko gainea. Gogorra eta tentsioz betea baitie. Eta erantzi bartzai horreri batez ere urdinek ateratzen duen pilota horrek neke gehigarri bat sortzen bai, duela. Zalantzari. Bai, pilotarik era bat pilota gainen baitue. Gantxoa goitik bera. Ongi Jasoa. Bolea. Ertxedo. Behartu eta sartu baita. Erki atzeratu du. Otamano Zaranguren. Zer nolako tantoak ikusten ari garen. Jada, 450 pilotakagatik gora. Atzera elordi, garro-arro. 9 eutsi usurbildarrak. Gantxoa. Ormabikoa. Ostegio faldindu. Zoragarria, benetan. Zoragarria. 13 eta 14. Beste tanto gor bat. Oso gorra. Zoragarria izan da. Eta esertzera, Aranguren eseri da, bere ala. Ez daukagu guk, 18. Tantora arte. Beste etenik egin beharrik. Lanean 42 minutu terdi, denera 445 pilotaka. Hau ikaragarri izan du da, errepika benen guaniken txundigarri goe ditzen zait. Beida, nola jo duen eta non jotzen duen pilotak frontisa, Eta ze anguloa ere. Zoragarria izan da. Jon Ander Peña, arratsaldeon. Epa, berdin. Bueno, noren kontra jokatu beharko duze playoffa ostiralean Amorebietan? Ba ez da, estua di joa, hasieran jarri dian bezala zaia zan,
hola jungo ziala aurre ikustea, baina bueno, gorra dijoa estua eta behintzat nik uste emozioa ez dula faltako. Bueno, zuk tankeratuko diozu, partidu asko gortzen ari da, nori bitxi daiteke hobeto bukaerara? Ba, ez dakit ez, normalen esatea atzeti jundanak betire gehiago sufritzeula gero fisikoki, baina ez dut inor jota ikusten. Baina barmen xamarra da, ba, bueno, pelota batekin bainat oso ondo aidala eta beste batekin desiente kostatzez aiola. Eta horren arabera, ba, bueno, urdinak etekina atatzen nahi diela, baina zaila da aurre ikusten. Alde handia dagoela irutu zaizu pilotan artean? Bajuxoko irutu zait, ez dakit gero barru nola izangoa, baina baina bari detena bainatek, ba, bueno, batekin oso ondo diardula eta bestekin, ba, bueno, faia hu ez duite, baina kostatzen nahi zaiola, ez? Eta gero hor, ba, unaiek, ba, etekin atatzeu da. Aukeran zuen enpresakoak nahiago aurkari bezala playoffetan, edo ez? Biak txarrak, ez dakit, honen agiraz ezala. Ederki, Jon Ander, mila esker, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Jon Ander Parea, Jon Ander Peña eta Jon Ander Alditxu. Playoffetan dira. Datorren ostiralean jokatuko dute Amorebi eta Etxanon. Donostiako partida honetatik bizirik irteten denaren kontra. Partida berdintzeko aukera urdinek berriz ere. Sei zenbakidunarekin. Tanto bakar batean erabili dute hori. Rezultzak eskatu eta atzeratu ongi. Matera joan daunai. Hau urdinen beste bi piloten antzekoa, ez da, eh? Ez du ematen, ez? Uxi, pentsatzen hain izan gainea. Eta roxegoa eta, bai? Eta biziagoa eta ezberdina dau. Azu, ederki diurritu du, unai. Abdo Jaun Andre Hogado. Partidako bigarren berdinketa. Baina lehen biziko azkeroztik zenbat gauza gertatu diren. Bai, bai. Erogarria izaten ari da partida. Bat eta huts urdinak aurretik. Amar eta bat gorriak aurretik. Eta orain, 461 pilotaka da jo eta gero, amalauna. Amalauna, bai, eta batek pentsalezaken nola ikusi nahi dozon. Gorrientzako, bueno, 20 tanto ditu egin beharrak, 6 tanto gehiago nahiko edituen, bino azken partziala harrigarria da, esan nahi dut. Urdinek, 8 partida txobatean, 8-5 irabazi behar dugu. Bai, baino esan nahi du joan, 9 galtzen joan die. Amarreta bat. Goiti berako bolea, eraman elordik. Hor da bainat. Ez du gozatu. Abilu gaizto. Baina gaizto. Gaizto. Unaik ez du asmatu. Bai, eta Xavier, horrez du gozatu. Ez alda hobe ez gozatzea aitorren angurenen aurren. Hau, altxatzen badi oso bitu eta hor sotamano bai, eta... Arrazoi duzu. Gozatzen baldin baduzu, hor sotamano jartzen da. Jartzen da. Eskuin ez. Botez baino konfiantza gehiago. Oida. Hala. Botez bino konfiantza gehiago kasik ematen duela esango nuke. Zeharo pozoitu zaio pilota hori. Gaur Idia Zabalen izan dira emakume Master Cup txapelketako partidak. Ainiz Erratibelek eta June Agirre Beitiak 18, Ezki Aristik eta Izar Txezarretak 14. Olatzin Seustik eta Irati Betegik 18, Maialen Esnalek eta Malen Lamadridek 3. Eta eliteko partidan Garaik eta Arrillaga 22, Larrartek eta Bergarak 12. Bizirik irten dira Garai eta Arrillaga eta finalerdiak Etxebarrian erabakiko dira. Ezker sotamano bikaina, laso, gaze erritmo aldagatik. Jaso Beñatek. Haure eman dadoa. Eutxi eta kendu. Pilota honekin beste bat da, Bergararra.
Horain berak eman gainera, jo. Latza eman gainera. Errebote ingurutik, Jaso Arangurenek. Elordi, hau pilota berria da, batzen bakiduna. Horain artekoetan, biziena. Eta Arangurenek, Sotamanoz, Jaso bai baina kanpora. Erabili gabeko pilota bakarra hause zen. Eta orain artekoetan biziena zalantzarik. Bai, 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 bai. Frontisetik ere asko ateratzen baita. Eta bai tanto bikaine bigorrina, eh? Horre ritmo aldaketa zoragarri bat izan du da Unai Lasona. Hortan ere ikusten da, berak aipatu du Unai Laso, bueno, txapelketa hontan lesio luze batetik netorren eta txapelketan beiki gora indula, eh? Berak ere eta batez ere esan nahi dut beste gauzen arten ikusten zaio Sotamano sartzen denen ezker zein eskuin hasiera mina askoz gehiago luzatzen dut, askoz gehiago behartzen dut aurkaria. Elordi. Sakea, erdi-erdira, eta tanto. Tanto, bai. Eta tanto, oso nina asten ari da, Aitor. Hau nola zematu behar dugu, Abel? Nei, Aitorre meritu iditzen zaitu. Eman diezaiogun orduan. Bai. Eta hiru badiko okerrezpan hau, eh? Hola, hau egindakotza zenbatu dugun bigarrena da, beste hiru geratu dira erantzunik gabe. Oso minasten. Bai. Hiru tanto gehiago behar gorriek. Urrengo fasera igarotzeko. Aso Arangurene. Soel ordik. Prezustak eskatu eta atzeratu. Gantxo ederra. Gantxo. Ordu. Egin. Erori egin zaio eta beinati utzi behar. Honek ez du eskuinez. Jotze beste erremedi horik izan. Horain defentsan. Gainean da. Erremate ederra. Erremate ederra. Lasorena. Abiadura eman dio. Eta mazazki. Agia durata bintartera. Hor pilotaka, azkeneko pilotaka dortan botera jarri da baina rezusta, eh? Oso errekurtso honan dike horra irez, baina botera jartza erabaki dut, aia tokia galdu du egigorri. Ados pilotaren txapelketan, atzo Azpeitian bi partida. Barrokalek eta Agirreko geita bi. Aldaregiak eta Ruiz de Larramendik bederatzi. Eta harrietak eta musikako itari iturriakak eta ordego zok amazazpi eta gaur lekun berrin izan dira. Aramburuk eta Arrastiako geitan, Gomezek eta Sotilek amazazpi. Eta lehen mailan Etxebestek eta Zabalako geitabi, Etxekoloneak eta Mendiburuk amazazpi. Laso. Lau zenbakiduna. Pilotak ari gehien, onesekin jo dute. Hau da, pilota sortako zekenena nire ustez. Alegia bizienetik, zekenenera pasatuko dira. Eta beste espezialitate bat dirudi honek. Aldatzen da, bai. Arangurenek ere, bostetik seira. Horre kolpea tira dio, baina zazkitik ezin pasa. Txokoan. Ezin kendu. Beinatek amasei eta amazazki. Tanto bakar batera jarri dira. Zaildute, baina ezin ezko ez. Sei eta bi. Irabazi behar partidatxoa. Zenbat tanto dara matza Unaik, Xavier? Unaik amar tanto ditu egina gorietatik. Bat biparetaz, bi moztuta eta zazpi airez. Eta hau ere txokoan, eh? Hau ere txokoan, gehien gehienak txokoan. Hemen duzu Unairen irudi eder bat. Gaur partidaren azkenean horrelako irudirik emango ote digu. Edo burumak horrikusiko ote dugu. Sakea. Eraman rezusta. Txokoan, ezko asmatu. Ezin kendu Elordik. Berriz ere txokora, Jaso.
Aranguren. Atzera. Una ibila. Antzoa. Ederki elurdi. Sotamanoaren bila Aitor. Txokoan eman egin dio. Eman egin dio. Jaso elurdik. Nora abiatu ez dakiela. Bergararra. Epa, irristin. Eta irriste egin du. Bestela ongi etorri da, eta nik uste, demora honetik, demora gehiago, ematen behitu, eta nik uste, eramateko moduan, zotegela, baina irriste egin duenean, ezin ezko, bihurtu zaizkio lanak, amazazkina, ados, jaun Andreo, gado, emozioa, gainezka. Horixe falta izan du gaur, Gernikako neguko lehiaketaren finalak, bi joko eta huts nagusitu dira, Erkiaga eta Ibar Luzea, Goikoetxearen eta Lekerikaren aurka. Eta orain, Elordik eta Rezustak partida eten nahi dute, baina epailea esaten nahi zaie, ez? Ez daukazue partida eteterik. Etenaldiak agortu dituzue. Hemezortzigarren tantoa ez dute urruti. Zintzurra. Guzti, besoak eta lepoa aidortu eta kantxara. Asko balio du ondorengo tantoa. Bai, asko balio du, bai. Asko balio du eta ez dakit zer gertatuko den hemendik eta bira bitarte. Baina urdinei ezintzaien esan da, inongo momentutan etxirik hartu du. Ez horixe, eta txapelketa osoan, doain hori izan dute, doain nagusia. Ez dute sekula etxi, beti atzetik, atzetik, beti azken put. Baina, segi. Gaur puntutxo bat, hemen dik diastera edo irura beste bat, eta bizirik iritsi dira, eta oraindik ere bizirik dira. Hai, eta guen ere amazazki kamala hogaltzen, eta nio, segi. Sakea Zabalera asko arriskatu, jaso beñatek ezkerrez. Bien tartera. Eraman, laso, txokora, zuasmatu, ongi elordi. Aranguren. Txokun. Asko estutzen, asko bortxatzen, laso bereziki, bigorri. Erarki moztua. Keinu, ezin arrotu, Arangurenek ere. Den bezala, Elordi. Ongi kendu hau, Aitor. Erarki. Bila doa erori egin zaio Ormabiko. Oztu Ormabiko. Eta tanto baina. Baina. Emezortzi eta amazazki. Bigarren aldiz aurretik dira. Baikoko ordezkaria. Hiru tantoren aldea behar dute. Batena badute egin zaio. Bat eta utxean aurretik izan ditugu. Gero amarreta bat atzetik. Amalauna berdintzea lortu dute. Amazazki eta amalau alde gindiete, baina orain beste lautanto. Bat tabestearen gideletik eginak, eta hemen erortzen arizitzaion pilota. Ia belauniko, baina begira zer norko gurpila eman dion. Erra benetan, hemen sortzi eta amazazpi, dena airean. Lau eta bi irabazi beharra daukate partidatxoa Lasok eta Arangurenek. Ordu bete eta bederatzi minutu aurki, 548 pilotaka da. Emozio handiko norgehiagoka bizi izaten ari gara. Inaxio Errandonea, arratsaldeon. Arratsaldeon berdin. Urduri. Bai, pues zeratik esan berdin zute kontrakoa. Urduri, bai, bueno, gure pelotarien hasiera bikaina izan da, baina Lasok eta Arangurene buelta eman diote partiduari, eh? Momentu honetan aurretik daude, eta, bueno, pues hor, jendea osongi pasatzen nahi da, eh? Partido orokorrean beharren zaten nahi da, emozioa, eta, bueno, hori importanten azkenean. Oker ezpanago, urdinek lau behar dituzte, barruan egoteko, eta zuenai gorriek alegia hiru. Bai, hogeikin barruan egongo ziren, baina, bueno, momentu honetan, Urduri xamar ikusten ditut, gureak, eta, bueno, ikusi beharko da, ez? Emozioa azkenen arte izango da, eta, bueno, pues, a ver, guk, nahia behintzat gureak sartzia, eta, bueno, besteak ere nahiko dute, noski.
dena den afizioa egiten duten partidu klase horietakoa da gaur arratsaldean hemen ikusten ari garena. Bai, dudigabe, hemen zaleak bi aldetako daude eta bakotxa beriak irabazi naia eta bueno, ikusi harko da. Eskerrik asko Inaxi. Aze hanka sartzea egin duen Unai Laso. Larrutik ordaintzekoa izan daiteke. Aurretik jartzea lortu dute, hainbeste lan egin da gero. Etenaldira abantailarekin heltzea oso garrantzitsua zela aipatu dugu eta zer da? Eta bueltan sakea laburregin, begira. Azte momentu. Ez du erabat gozatu eskuan, aurreko orman ere erori egin zaio. Eta falta. Olako partidu gorra dinen intentsitate handikoa eta atxeden aldien ondoren garrantzitsu izaten da ongi sartzea berriz. Orain lau eta batekoa behar dute. Ezkerra irea luze. Rezustak ez du gozatu, Laso. Elordiren gantxoa iritsi eta jaso bizkarretarrak. Noraino baina atzera. Eutsi arangurenek. Txokoa, hor da. Eraman eta bera jokaldia jaso Elordik atzera. Ez, bai, gainean da. Ormadikoa. Ozkadarria benetan. Zer nolako gauzak ikusten ari garen. Parta, Meritu handiko gauzak egin dituzte tanto honetan ere. Aitor Arangurenen berak ere ze pilotatara iritsi eta nolako jokaldia egin duen. Bai, eta meritu handi egitu duna Urdinen defentsak hasieran, bereziki Lasonak Arangurenenak ere bai, baina hau ere bai Arangurenek. Ze pilota eraman du iritsi, eta jokaldia eta bueltan liberatu gainera. Hor piedra izateko utxa behartzuen. Ai. Gero atzeraka etorri eta Beñatek berak ere pilota zaila jaso du. Eta beste Ormabiko bat. Zema ditu biparetan zeginak iru. Ez bi urdinen defentsa ipagarri, Eta gero bera bukatu. Urdinek ateatzen duen pilotan ekin guen eleso askoz gehiago sartzen da jokun protagonismo gehiago do. Min handi eiten do. Laso! Az emozioa da. Haundia. Eta hau ere, tanto oso garrantzitsue. Eraman. Liska bat erori egin zaio, bebean hartu behar izan du, eta orain ere, hankas hartze haundia, emeretzina. Beno, orain, sailkatzeko, Hiru eta utxi irabazi beharra daukate partidatxo bat, Lasok eta Arangurenek. Lehen zaila zuten, orain ere ala dute, baina ezinezkoa ez da. Lehen amarreta batekoa iraultzea lortu dute, orain hiru tanto segidan egin behar. Bai, erremate zaila ez dela iruditu zaila. Hemen Beñatek errestoan eman indio eta ikusten zen efektuak inzi joan pilota zela. Guztiz erori inda, frontiseiota eta neurri hartzea etzen erresa guain. Gauzo bat ere bai, Xabier. Aurrekoan hankas hartzein do, hau txapatpe joan zaio, bino laso da, eta horregatik enmatxe du jendek ero bai. Hau sarta, azkeneko, esan nahi dut, arriskuk hartzen, azkeneko momentu nere pauso aurre, matxe, alaxe da. Hauxe da, Lasoren izaera. Eta batzuk esan. Eta Lasoren karisma. Hori da, eta batzuk esan nendu da, zintzatik enoin beste arrisku momentu hortan, baino, laso. Ekarri ere ala egin dute. Hola da. Arangurenek jaso, rezusta, atzera. Errebote ingurutik, Pumpaires, ezin eraman. Eta nola espatu duen Beñatek. Eta Beñat rezustak eskua jaso du hemen partida irabaztea. Oraindik bitantora daukate, baina pase luze hau gainditu dute. Eta urrengoan hor izango dira playoffetan. Ogei egin beharra zeukaten, Elordik eta Rezustak egin dituzte. Partida oraindik ez da amaitu dena den. Eta hemen ikusten da, Beñatek eta alei ezen bat sufritzen nahi dien, zen bat sufritu duen.
Laso lautik. Epa. Gaizki joa, txapapera, hogeita bat eta emeretzi. Eta tira honekin amaituko da. Gaurko partidau amaitzearekin batera amaituko da. Lasoren eta Arangurenen ibilbidea aurtengo Binakako txapelketa nagusian. Ez dute amore eman. Ez? Azkenera arte borrokatu dira. Baina azken biak kondenatzen ditu sistema honek. Eta Ezkurdia eta Laso. Eta Ezkurdia eta Tolosa. Eta Laso eta Aranguren ez dira playoffetan izango. Hogeita bi eta emeretzi amaitu da partida. Garaipena Elordirentzat eta Resustarentzat. Eta une honetan, ba, erabateko berdinketa dago bi enpresetako bitoteen artean. Sailkatuak, zuzenean sailkatuak, Paka eta Mari Ezkurrena, baitokoak, eta Peio Etxeberria eta Zabaleta, aspekoak. Hirugarren geratu direnak, Altuna eta Martija, laugarren geratu direnak, Artola eta Imaz, elkarren kontra jokatuko dute. Ostegunean, Tolosako Beotibarren, Euskal Telebistak emango du, arratsaldean zuzen zuzenean. Bosgarren eta seigarren geratutakoek, elkarren kontra jokatuko dute, Amorebi eta Etxanon ostiral gauean, hori ere zuzen zuzenean ikusi ahal izango duzue. Bikote bat aspekoa da, Elordi eta Resusta, bestea Baikokoa, Peña bigarrena eta Albitxu, eta kanpoan geratu direnak ere bat eta bat Baikokoak, Laso eta Aranguren eta aspekoak Ezkurdia eta Tolosa. Eta Beserian ere berdin txuni guzti. Eta Beserian ere alaxe. Alaxe. Beserian ere alaxe, berdin, berdin. Bai, eta ala daixa berta, partidu ederra ikusi dula iditzen zait, batez ere emozioagatik, ez? Emozioz betetakoa, tanto oso onak ikusi ditu mugituak jendea, ba, bueno, bere xerlekutatik altxatu ditunak, eta batetik, sei honen eta neokiagatik zorion du bardi, Elordita Resusta, eta bestetik zorion du bardi ere bai Laso Aranguren, inongo momentun, etxirik ezartzeagatik, eh? Partidua, txapelketa joan den bezala, partidua jarri zaien bezala, eta ia irauli dute. Ez zuten asko falta ez, baina iaian geratu dira, urertzeraino iritsi eta ito. Beno, Beña Resustak asko sofritu du, baina helburua lortuta gustura izango da. Bai, eta hemen aspeko kiden artean Irrifarra eta Poza da nagusi, sekulako tentsioa egon delako, eta bueno, zer esanik ez, barruan egon direnen artean. Ikusi besterik ez dago, Beña Resustako geigarren tantori lortu dutenean egindako keinua. Beña Resusta, zoriona. Eskerrik asko. Barruko korapilo guztiak askatu dituzu hogeigarren tantoa egitearekin batera. Bai, aurretik ibili gazaten ez, ezaula hogeigarren tanto horretan asko pentsatei, margen txikisa salako. Otanen biharra eukidu, ez? Hasieran bai, aldia zabaldu dugu. Baina, bueno, jardi partia baino pixkat aurrera barrapo txuste, eta matarte txikisekin, ez? Aurreratu behin gaitxuste. Zufriuta, ez? Nik ez topape disfrutau. Zaiatu gazbintzate partiduan papurruka egin, gogortu behin da. Guztot, hasierako partian Aitorre bai asmatu da dela. Bukaeran ba, pelotak geratzen jundian enean tantu ditxiabe errezabe esan, eta bueno. Tanto bakoitzean baintza burrukain alzala urtxe partiduan sartuta egon eta bueno azkenean eta iba, bentzat ogei garren tanto hori aio danean, ba pose harra bai Piloten artean aldea undia zegoela iruditu zaigu eta bereziki behar bada batekin gehiago kostatu zaizu bai erena bakutsu gogoa zian horrekin ba usto danok honiko aurrian sartuta ongala ez? Horrekin ba frontoian urruti biltzea esan erresa, gero gaina gastatzen dienean badanak, ez? Pixkate bera itzen debe, bueno, frontoi honetan be igual oin lehen baino gehitxio gastatzen da, eta bueno, hortxe biliga, ez? Tanto askotan danok balau bostamene barruan, alkarre pasau ezin da, eta hoxe, esan dutena, momentu askotan sufritzen, askotan balio izaten da, ez? Bintzat bat gehitxio hortxe partiduan egon, eta bueno, bizirik segitzen dugu, datorren astian beste partidu zail bat, eta bueno, deskantzeuta gobekin jungo.
Azken txamorretan bi aldiz aurreratu dira, 17, 18 eta 19 eta 19. Une horietan baina ze pasatu zaizu burutik, kanpoan gaude. Bueno, gogorra izan da, eta hor bukaeran katzeuta zarenean, igual norbera pestau, igual kanpotik enerbizio goxau pasatzen die, ez? Esatu zutena, igual. Gortu inda, eta danope nahiko lanekin bukaeran. Da bueno, ni neuke igual egiseran bukaera partera sensazioako betxu hasien, ez? Hasieran gaur behin komodo, gaur be bakio gozatzia eta kostakatela, peloteaien velozidadean nahi neuan bezala ematia. Baina bueno, bintza tranquiltxua uste joan naizela pelotian gana bukaeran. Da hoxe, esatu zutena, bukaeran ja isila marka hori behira, berre aiatzen ginen, da azkenia lortu. Bueno, asko, asko sufrituta, baina play-offetan zaudete eta ostiralean, tira, Peña eta Albizuen kontra jokatu beharko duzue Amorebietan, eta, bueno, hori ere irabazin beharko zenukete, gero aukeraekin iristeko Bilbora. Bai, hemendik aurrea tokatzen dien partidua kalako da dira, ez, irabazi ezko aurrea, bestela etxea, baina bueno, ja usteote, abintzat, ja beste fase bada, asuntu aldatzen da, ba, fase luze hau oso ondoa zeginen, gero sufritzia tokau da, isizia kalea geratu gata, bueno, bintzat guretzako importantia zen gaurkua pasatzia, eta usteo datorren aztekua pixkat diferentzi zen gual. Zorionak, baina, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Badatorren ostiralean jokatu behar, beste partida erabaki garri bat. Eta hura irabaziko balute igandean beste bat. Altuna Martija edo Artola Imatzen aurka. Baina bizirik, asko sufrituta, baina bizirik. Estatistikek ea zer dioskuten. Elordik 8 egin eta 3 galdu, Lasok 13 egin eta 5 galdu, baina hor azken aldera galdutako bik oker larria ekarri diete. Sakez egindakotzat bi zenbatu dizkiogu. Elordiri Airez egindakoak 4, Aitorrek 7, Unaik moztuta egindako bi ere bai. Atzean bi Elordik, Batlasok. Rezustak bi egindako izan ditu, galdutakoak beste bi. Arangurenek egindako bat, 7 galdutako. Hasiera izan du kaskarra. Aginagarrak. Atzean eginak izan dira. Hiru tanto horiek. 569.19 pilotaka da. Lasok gehien 165, Elordik 143, Rezustak 136, Arangurenek 122. Ordubete eta 16 minutura zihoan. 22:19. Unai Laso dut ondoan. Amaitu da, aurrera. Bueno, Unai, irabazlei zorionak eman behar zaizkie eta zuei ere bai, gaur arratsaldean sekulako partida jokatu zuelako. Bueno, partio ikusteko ona izan da, hori bai, baina bueno, ikuste guri zorionak ez. Azkenean oso gaizki hasi gara, horrela ezin da hasi partio bat, gaina olako ba, partio bat, eta bueno, jo bai egia esan, gustura ibili galera, baina bueno, ja hori, beraiegia egiten zituen bitanto eta guia errenka eta bueno, hasiera txarra, gore bukaeran ba hori, momentu klabean falta indut, ez dakit nola eman dion, ja pilota seko azen eta bueno, ez diot gehiegi eman ere, pixka tarrizkatu dut eta bueno, ez aitatera. Baina bueno, ikuste orokorrean partio bueno, ona izan dela, baina hasiera oso txarra eta hori kalte egin dugu. Eta zerratik hasiera txarra hori, zer dela eta? Azkenan ez dakizu, ni uste ondo berotu dela, eta bueno, ziren ba hori, behaiek ongo ibili dira, Aitor faio batzuk egin ditu, ni bere faioren bat, eta bueno, azkenan ba, behaiek asko egin gabe, amarreta bat joan dira, eta bueno, hola errenka joan gara partio guztia, eta bueno, esan dizun bezala, gero bai, tanto asko egin ditugu gula guk, pilota motel horrekin, binatek ez dunkentzen, eta nire airez ongi bili naiz, baina bueno, hori, gero momentu klabean utxe egin dut, hori ere ba ezin da oparitu, eta hala izan da. Bueno, dena den asko arriskatzea egokitu zaizu gaurko partiduan, amarreta bat galtzen joan eta buelta eman diozu partiduari, horretarako asko arriskatu beharra dago eta asko arriskatu duzu, bola da luzean
ondo atea zizkitzu, gero egia da, bi aldiz aurretik jarri eta saketi falta, eta gero berriz ere aurretik jarri zarete, eta berriz ere hor utxu bat egin duzu, baina behar bada buelte emateko markagailuari ere lan estra bat egin behar izaten delako, ez da? Bai, ala da, ere askonekatu naiz, joia, azieneko tantutan ere, ba horre, ezkerreko pilota hori, ba hori, gaizki atea zaita, bueno, gaizki mandiot, bueno, montuak dira, gaur ala izan da, eta, bueno, behintzate hori buelta eman diogu, aitorre asko zobeto bukatu partioa, eta horrekin gelituko ba. Bueno, bukatu da, binakakoa, baina ez zaizu zuri erronkari faltako medik aurrera ere. He? Bukatu dela, binakako txapelketa zauretzat, baina ez dela hemendik aurrera faltako erronkari Unai Lasorentza. Bai, gero mano-mano daukagu, orain ba, deskantzatzea pixko bat, a ber, egun batzuk, eta gero berriz lanea. Ba, deskansatu. Atxeden hartu, eskerrik asko, Unai. Eskerrik asko, Unai. Unai Laso. Egin ahal izan duen dena egin du, haino zertxo bait gehiago behartzen. Sailkapena honela segeratu da, 14. jardunaldia azkena osaturik. Pase hau amaitu da, Jaka eta Mari Ezkurrena gorenean, 14tik 11 irabazita. Atzo lortu zuten 9. Etxeberriak eta Zabaletak. 8 punturekin geratu dira Altuna eta Martija eta Artola eta Imaz. 5. eta 6. Peña eta Albitxu eta Elordi eta Rezusta. Eta azken bi postuetan Laso eta Aranguren eta Ezkurdia eta Tolosa. Playoffak nola geratu dira? Ba, datorren ostegunean. Beotibarren Tolosan, Altunak eta Martijak Artolaren eta Imatzen kontra jokatuko dute. Ostiralean, Elordik eta Rezustak Peñaren eta Albitsuren aurka Amorebi eta Etxanon. Eta igandean Bilbon, osteguneko galtzaileak eta ostiraleko irabazleak. Alegia, ostegunean jokatuko dutenek, galduarren beste aukera bat izango dute. Ostiralean galtzen dutenak, kalera irabazten dutenek izango dute azken aukera bat. Eta playoffak B-seriari dagokionez, honela segeratu dira. Larrazabalek eta Ezkirotzek, Espositoren eta Gaskueren kontra jokatuko dute, eta Zubizarre eta Hirugarrenak eta Ugartemendiak De La Fuenteren eta Bikuñaren aurka, bi partida horiek Larraintzarren izango dira larun bat arratsaldean. Aitor Elordi, Elenarekin. Aitor Elordi, zoriona. Eskerrik asko, Elena. Bihotz taupadak pixka bat jetxi aldira ja da. Bai, ja jetxi die golpera, eta, bueno, izan pose edarra deko gule, azken nima, bueno. Txapelketa bukaera hu, txak urreza izen, egoera gazitik eixo, kideu gozotik baino, eta, bueno, erdira esaten den da moduen, lemos visto las orejas al lobo, eta, bueno, lasaitu dara hartu gu, hoi garren tantu jo gunien, da, bueno, gero izan, ba, garaipen batekin nahi genuen irabazi, ba, playoffetako partidu hortara, ba, bueno, beste konfiantza batekin heltzeko, azken aldi zen irabazi barik engusan, partidu eta da, bueno, irabazte beti beste postasun batekin juten datxera eta da, holantzi goiaz. Animikoki, zuen onenean etzarete iritsi gaurko partidura, seitik bat irabazita, marretik bi irabazita, eta esan duzu aurretik biek ere oso garrantzitsua zela ondo hastea partidu hau konfiantzartzeko, eta behar bada klabetako bat hori izan da, ez? Ondo hastea eta alde hori hartzea markagailua naiz eta gero partidu aldatu izan. Bai, nire helburu hori izan, hasieratik, ba, bueno, beroketa hon batin, da entxufa eta hastie partiduen, alba da, ba, bueno, kontraritxue ritmu esartzen, hasi orduko nomera, hasi ritmu esartzen, da, bueno, egizan lortu eta amareta bateko utzune hori ateratzi lortu dugu, baina, bueno, gero azken aldi zen pasagoak modu, ba, bueno, kontraritxue berotu dinin eta gurek ritmue sartzen hasi dinin, ba, bueno, guri pixkat koste jaku, bueno, partiduen hor jarraitzie, pixkat sufridu, bai, defentzan ibiliga zenien, eta, bueno, gero ikusiaz, bigarren partien, La Europea nik pentsau neiko neke puntu horrekin ibili gazena, gero eukiogun tentzin horrepe hankak beti lotzen dauz, normala baino gehitxua. Eta, bueno, esotet, bainati ez, partidu jokatzen genguzenin eta horre urek ratxa bat eiten ibili dienien, ba, bueno, psikologikamente eure baino gogorra izen biginela, hortxe da zeuela partiduan klabi, eta, bueno, egiz esan, bainateke bukaera erako be askor begitxak osatu dugu hasieran baino, eta, bueno, nik uste joko puntu honien amaitxu gule bainateketanik, eta, bueno, oinarrizkutsuek izan gehik ezela, ba, bueno, urrengo partidutan playoffien.
17 18 aurreratu direnean eta gero 18 eta 19 une horretan ze pasatzen zaio bati burutik. Bueno, hain konzentratu egona partiduan lehenengo zatixen, gu 17 garren tantu junga zine orduntza akordatu nazela, ez? Ostra, hoi ziren enbigen duzen tantuek eta ez irabazi, ez? Eta bueno, bintzete seinale hon bada, partiduen benetan sartute egona zelako, eta bueno, gero, behin 20 garren tantu jogunien, ba, nahitxe guk elburutzat irabazti euki, ba, bueno, lasaitu haundi sartu gule, bai bainateketan nik nipetzot egon gestuen bai berak eta bai nik ba, nabari zendala, eta bueno, elburu lortu dugu, elburu txikiseko oin ipini berra dukeguz, ba, apurka-apurke txapelketa hasieran erakutzi gendun joko puntu hori hartzen juteko, bakigu parti batetik bestera txakul hori joku etorriko, baina bueno, mentalmente be animatzen jun, eta bueno, oin sortutena, playoffen baldanik eta gauzak zaien ipintzagarrikoa aurrin dugu zen kontrari zui. Sakarekin nastu egin dituzu kontrarioa gaur, Bai, eskenien hori nahi naban. Horre bombea ondixakin atera dutxua zen sakiek, ba bueno, unai eskenien gehiak oztatzako, boleaz sotan manoz joti baino, eta holan bombea dutu doizen pelotak, ba bueno, egizan, boleaz joteko errezabak die, sotan manoz joteko baino, eta bueno, gero hor zabalien motzien be bai, arangureni, ba bueno, inzertidumbre hori ipintzeko, ez da izen komodo egon, errastatzerak orduen, eta bueno, nik uste hor asmatu dutela, eta bueno, horre egon izen aldala klabitako bat. Bukatzeko, txapelketa berri aste alda, Elorri Irratzustaren zatamendik aurrera? Bueno, esan bidana doin, tranquila jungo bazela, ez? Nik uste lehenengo itzuli onbat egin genuela, 7 puntutik 4 irabazitxe, eta bigarren itzuli oso kaskarra, eta bueno, guke hori gendun helburutzat, ez? Ikusi jasemat komplikoak usen gauzak azkeneko partiduetan, ba bueno, playoffetan sartu, ez? Eta bueno, hain partidu bakar batera, ba bueno, puntuanak alde batera geratzen die, eta bueno, partidu bakar horretan egin biherra dau, eta bueno, horra azkenien, ba danok arriskutsu bihurtzega, eta hain, ba bueno, sotutena, tranquila bortengoa, gozatzera, disfrutatzera, eta aurrein duke guzen kontrari zuei, ba gauza komplikatzera. Zorionak, Aitor, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Aitor Elordi. Ez zaizkio asko gustatu gotxoaren belarriak. Ez. Baina tira. Aginik ez diote ikusi. Edo Oskarik. Oskada hilgarririk. Ez diote egin, ez diote egin meintzat. Ez diote egin osoak beraiei eta... Bizirik dira, eta Aitor Aranguren harrapatzeko oraindik minututxo batzuk badauzkagu, eta ea Elenak ingurura ekartzeko aukerarik izaten duen. Partida gogorra izan da, tentsio handikoa ona izan alda, ba, ez dakit, denetarik izan du, baina emozioa osagai funtsezkoa da kirolean, eta hori izan dugu. Bai, alaxe da, eta parolako partidu bat hotzean ikustea oso zaila da. Emozio asko izan du dituelako, emozionante berdintasuna handia edukitu duelako, eta alde hortatik partidu ona izan du da, eta iritsi dena, jendeagan eta pilotazalean garengan iritsi dena. Azken pilotakadara arte hor eduki gaituzte. Adi eta Erne. 22 eta 19 gorriek irabazi dute, Elordik eta Arrezustak eta Arangurenek, pena galanta izango duelena. Bai, eta uste dute aurpegien ezagon duela gainera, bueno, ba, horixe, ez hainbeste lan egin, hainbeste sofritu, hainbeste alegin, azkenean, ba, kanpoan geratzeko. Aitor, gorra. Bueno, gorra, hasiera ni uste edor. Nimintza faio tontatzen ditu dut, amar da juntzen ziuda, gero, demuzten atzetik hungea. Buelta ematia lortu, baina, bueno, gero, bukaeran egor faio batzu egitu, eta hola zaila da iraztea. Partidu gogorra, estua, emozioz, beterikoa? Bai, azkenen, esan izutena hor, amar da bat asiga, horri gero buelta ematen asko gostatzen dugu, pixkanaga, jungea tanto egiten, lan egiten. Azkenen, gorra bukatu dut partidua, guke pelota pixka bago xamarra gata etxugu, eta bueno, segita segin dugu. Eta hoxe, bukaeran hor, ez zeu sorteik izan da, hori gortxe guntzaigu partidua.
Bai, larrutiko ordaindu duzu, hor unaik, bueno, pare bat urtsegin dituelako une oso klabeetan, saketik falta eta gero berriz ere aurretik jartzea lortu zuenean, baina, bueno, horiek ere, nekearen lanak ere izan daitezke, izugarri egin behar du izan duzuelako bueltamateko partiduari? Bai, bo, itzen dugu, bugarago fallo jo baino gehiago nasieran, ez, amarta bat. Asi gara horri bueltamaten gero oso zai izatea, bueltaman dugu, baina, ja, indarrake, ja, erdi bugatuta genitxun biloge, bukera guztu xamaratu eta notatu zaigu hasierako. Nimitzat, gaxi hasi nahizera, unaire etzeon nigo ekomodo, baina nimitzat inkomodo honen, da, bueno, jo, saio gehaldan egiten, baina ez du lortu. Aurkezpenetik, txapelketa gogorra izan alta, hau, Aitor Aranguren entzat? Bueno, ikasire asko indetez, ni uste, gorra bezain politxe izan dara, unaiekin, gizto erlazu jo indet, jendiak baino baino gehiago animatu, frontuak baino baino gehiago turizte animatzen, da, bueno, azkenen, airi eskerrak eman, txapelketa oso gustoa atxun nahi zunei egin dago, jolaxe gatu horiz. Aurrean segitzeko gasolina? Bai, azkenen, zei gehiago izan goitu, baina, bueno, a ber, aukera izatuen berriz, beha, kondizio hobetan astego txapelketa da nire, a ber, mejoratzen segitzen da, baina, bat, intentzioa goraga segitzeko, baina, gaztia naiz, da, a ber, segitzen gora gehiagoen da, hortan segitzeko da. Luza izango da bidea orain daik, eskerrek asko eta altxaburu animo, Aitor. Bai, eskerrek asko. Bueno, ba, amaitu da urtengo binakako txapelketa Lasorentzat eta Aranguren entzat. Iaz, jakarekin jokatu zuen, ez zuten lantxarra egin. Azkenera arte lehiatu ziren, aurten Laso eta Aranguren bezala. Atzo. Iaz, kanpoan geratu ziren Jaka eta Aranguren, aurten kanpoan geratu dira Laso eta Aranguren, unaik bi final jarraian jokatu eta galdu eta gero imatzekin. Baina tira, helburu batek ies egiten duenean, urrengoari begiratu behar izaten zaio. Begira zer nolako gora berak izan dituen markagailuak, bat eta utxi irabazten hasi dira urdinak, gero amarreta bat aldegin diete, pixkanaka aldea, jan, amalauna berdintzea lortu dute. Amazazpina ere bai, 18 eta 17 aurretik jartzea ere bai. 19-nakoa izan da azken berdinketa, hiru tanto segidan behar zituzten, baina azken hirurak gorriek egin dituzte, eta beraz, puntua Elordik eta Rezustak bildu dute, eta playoffetara beraiek sailkatu dira. Eta honen beste ze hau urtuko zaituztegu, pilotazaleok gogoratu gaur Gernikan Goiko handiaren azken partidan txapelak Erkiagarentzat eta Ibar Luzearentzat izan direla. Arrakasta itzela izan da berriz ere, hirugarren edizio hau ere, jendearen erantzunari dagokionez. Zorionak irabazlei, zorionak lekerikari eta zorionak Goiko handiari. Bestalde Azparnen trinketeko buruz buruko txapela irabazi du. Zazpigarrena bakitia du kasu Behondaiola. Eta Donostian hil edo bizikoa Elordik eta Rezustak irabazi dute. Urrengo itzordua ostegun arratsaldean Tolosako Beotibar pilotalekuan izango gara. Hirugarren eta laugarren geratu direnen artekoa. Batetik Altuna eta Martija. Bestetik Artola eta Imatz. Besterik ez, eskerrik asko. Pasa asteon. Izan.